Egunon, hasiko gara. 2022ko lehenengo osoko bilkura. Bai? Denak gaude presente, ezta? Ez dago inor rezumen, beraz hasiera emango diogu osoko bilkurari. Lehenengo puntuarekin, Getxoko Udalbatzak 2021ko abenduaren 22an eta 23an egindako aurreko ezohizko eta ohiko osoko bilkuraren aktak hurrenez hurren onesteko proposamena. Ez dago esku hartzerik, beraz, bigarren puntura pasatuko ginateke, Getxoko Udalerriko parke eta berdegune publikoak zaindu eta mantentzeko zerbitzuaren esleitzeko proposamena. Batzordaren proposamena alde erabakigorrean horrela dio. Lehenengoa, erreferiantzazko kontratua FCC Medio Ambiente eta Valorización y Tratamientos de Residuo enpresei osatutako agrupazioari esleitzea, hurrengo kopuruetan. Lan iraunkor eta urtaroko lanetarako 2.472.500 euro eta 52 zentimo urte bakoitzeko bez barne. Lan berezitarako jarritako prezioaren laugarren eranzkineko alde prezioen ganako 130% baja urte bakoitzeko eta gehienez 189.994 euro eta 85 zentimo bez barne. Bestalde, esleipendunak bere eskakintzan zatutako hobekuntzak bete beharko ditu, ebazpen honen 7. aurrekarian jasetzen direnak. Esleipena dekretunen 11. aurrekarian agertzen den balorazioa kuadrarekin bat etorriz egiten da. Bigarrena, kontratuaren gauzatzepea 4 urtekoa izango da, sinatzen denetik zenbatzen hasita, baina inoiz 2022ko otsailaren 27 baino lehenago. Data horretan amaitzen bai da egun indarrean dagoen kontratua. Muga eguna baino lehen espreski urtez betez luzatu ahal izango da. Hirugarrena, sektore publiko kontratuaren legearen 153 artikuluan adierazitakoaren arabera, adjudikaziodunak kontratazio zerbitzuaren bulegoetan aurkeztu beharko du kontratua formalizatzeko errekeritua denean. Ezingo da formalizazioa gauzatu esleipenaren gaineko jakinarazpena eskaintzaileei adierazten zaienetik 15 egun baliodun pasatzen diren arte. Laugarrena, kontratuaren egikaritzean parte hartzen duten langilei aplikatuko zaie lan hitzarmena egun adjudikazioduna den enpresa ute Getxoko Lorezaintza. Bosgarrena, adjudikaziodunak lanerako segurtasun eta osasun plan egingo beharko du. Plan hori segurtasun eta osasun arloko koordinatzailei aurkeztu beharko zaio. Horren txostena egin dezan, geroago alkatetzat dekretuz onartuko da. Seigarrena, segurtasun eta osasuneko koordinatzaile Veronika Sanabria Luis izendatzea ordezka Monika Gile Fernandez. Eraikuntza obretarako gutxieneko segurtasun eta osasun baldintzak ezarri zituen urriaren 24ko 1997 errege dekretuaren 9. artikuluan adierazten diren eginkizunak bete beharko ditu koordinatzaileak. 7. ebazpen hau hartu duen bizitzaile bakarrari jakinaraziko zaio dokumentu hauen kopiaren batera, modu automatikoan ebaluatzen ez diren irizpideko buruzko txostena eta modu automatikoan ebaluatzen diren irizpidei buruzko txostena. Gonzalo jauna. Bai, egunon, bueno, Esleitzeko proposamen bat ekartzen dugu. Kontratu bat ekarri dugu eta hori hasi zen joan den urteko ekaineko plenoan. 2 eskaintza aurkeztu ziren momentu hartan eta jakin badakigu kontratazio prozesua oso bermatzailea dela. Horregatik, irizpideak agertu direnez eta balioak anormalak izan direnez prozedura burutu behar izan da. Aurretiazko informazio prozedura egin da, informe txosten teknikoak argitaratuz eta 6 hilabete pasa dira momentu honetan deialdia egin zenetik. Igaro dira 6 hilabete lehiaketa deitu zenetik eta horregatik dokumentua ekartzen dugu onartua izan dadin eta besterik gabe badakigu osoko bilkurak ezagutzen duela prozedura eta 2 alderdi daude kontratazio mailan. Horregatik jakinaren gainean daude danak. Mila esker. Uribe Laspei Andrea, hitz hartuko duzu? Ez? Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, egia da, hilabete batzu pasatu diela, baina gure jarrera kontratunen inguruan ez da aldatu, ezta? Behin eta berriro eskatu izan dugu, gainera kontratunekin azterketa bat, jakin nahi dugulako ea zein den eredu
eraginkorrena, justuena eta udalarentzat hoberena. Hau da, zerbitzu publikoak enpresa pribatuen bitartez eskaintzea, zuek egiten duzuen bezala, edo gobernu taldeak egiten duen bezala, edo zerbitzu publikoak era zuzenean eskaintzea guk aldarrikatzen dugun bezala. Behin eta berriro eskatu izan dugu azterketa hori, behin eta berriro ukatu izan duzu azterketa, eta horrek zuzmoa eragiten digu, azken finean, azterketak egiten dira jakiteko benetazko arrazoia zeintzuk izan daitezken, edo zeintzuk izan daitezken benetako egoerak, eta azterketa hori behin eta berriro legealdi honetan eta horreko legealdietan ukatu izan duzue. Y la verdad es que nada demuestra todavía que la gestión... Oraindik ez dago bermatuta edo erakutsita privatizatutako kudeaketa zerbitzu publikoei dagokien ez hobea denik. Ez dago erakutsita eta behin eta berriz eskatzen dugu eta behin eta berriz esaten duzue ezetz. Baliteke seguru egotea eta bermatuta egotea privatizatzea hobea izatea. Hala logikoa den bezala, tesia erakusteko analisi bat egin beharko litzateke, baina behin eta berriz esaten duzue ezetz. Hala eta guztiz ere bere garaian esan genuen, eta berriro ere errepikatuko dugu, kontratu honen kasuan guk elkarrizketarako nahia ikusi dugula, eta humiltasun hori ikusi genuen, baita zintzotasuna ere elkarrizketetan. Hala proposamena aurkeztu zeniguten, ekarpenak egin alizateko, horiek egin genituen, batzuk kontuan hartu ziren, batez ere kontuan hartu ziren euskara kontuekin lotutakoak ez da, beste batzuk ez ziren kontuan hartu. Hala, kontuan hartu ez zirenak guretzat garrantzitsuak ziren, adibidez, loteka egiteko kontratazioa proposatu genuen eta guk pentsatzen genuen udal zerbitzuek arinduko zutela kudeaketa. Hori izan zen irizpide, baina hori ez da izan behar irizpide garrantzitsuena, baizik eta zerbitzuak hobeto ematea herritarrei bidezkoagoa delako horrela. Hori izan beharko litzateke irizpidea, eta bai, badago aldea, langileen artean batzuek udal zerbitzuak ematen dituzte enpresa pribatuen artean eta beste langile batzuek udal zerbitzuak kasu honetan ematen dituzte zuzenean eta alde nabarmena dago horien artean. Hala, kontratu honek finkatzen du alde hori langileen eskubideen artean eta ez gaude ados alde horrekin. Esan bezala, naiz eta hasiera batean prozesua ona izan zen eta negoziatzeko borondatea egon zen, hori gora behera, uztailean ezetz esan genuen pleguen eredu honen aurrean eta gure jarrera ez da aldatu, beraz aldatu ez denez gure jarrera, noski gure bozka ez da aldatu. Hala eta guztiz ere egia da, gustatuko litzaigukeela elkarrizketarako borondate hori mantentzea, guk horrela ikusi genuen bere garaian, elkarrizketarako prest zeunden eta espero dugu jarrera hori ez hartzea. Guk uste dugulako hoberena dela horrela jardutea gauzak egin alizateko udal honen barruan. Mila esker. Andrea de Jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Guk ez dugu alde bozkatuko. Proposamena egiten da esleitzeko, baina ez dugu aurka bozkatuko, baina SH Bilduk esandako arrazoiengatik. Hala, ez dugu uste publikoa izan behar denik. Hala, gogoratuko dizuegu bide bilketako zerbitzua esleitzen denean. Azpikontratatutako langile asko daude eta haiek alde bozkatu zenuten guk, oso emendakin bat aurkeztu genuen lorezaintza pleguaren aurrean. Hala, honetsiko zen eta honetzi zen plegua ez dator bat getxoko premiekin. Etorkizunen beste premia batzuk izango ditu getxok eta guk uste dugu ez datorrela bat premiekin eta horren bestez ez ziren ez gure emendakinak onartu, aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Arregi Jauna. Egunon, alkate. Egunon. Bueno, voy a pasar al contenido, en realidad. Edukira pasako naiz. Esleituko dudana eta duguna azalduko dut. Izan ere, hori da garrantzitsuenak gure ustez. Gaur, proposatzen dugu lorezaintza zerbitzuak ematea martxotik 2026. Helburua da prestazio hobetzea eta balorazio ona mantentzea, izan ere herritarrek ondo balioztatzen dute eta hori berretsi zen asebetetze inkestan azkenengoan 2021ko ekainean egin zena 7 inguruko nota eman zioten zerbitzuari eta herritarrek nabarmendu dute etengabe lan egiten dutela profesionalek zerbitzu horretan eta bai noski subrogatuta daude eta horiek izango dira eragile nagusiak kontratu berrian ere bai. Hala, zerbitzu hauek hartzen dira barne. Berdeguneak mantenduko dira, kontserbatuko dira, parkeak, plazak, lorategi guneak zainduko dira.
esponda desberdinak zainduko dira bideetan eta kostaldeko pasealekuetan, zuhaitzak zainduko dira basoetan eta parterrak ere bai. Beste sasoiko lan batzuk egingo dira, inausketak egingo dira eta produktu fitosanitarioak erabiliko dira. Hala, zerbitzu honen helburua da bolue kontserbatzea besteak beste eta orain zainduko da biodibertsitatearen ikuspegi batetik. Hala, badaude datu batzuk dimentsionatzeko esleitzen ditugun zerbitzuak eta esan dezakegu mantenduko direla 250 gune inguru. Hala, 517.000 metro karratu inguru zainduko dira eta horietatik 100 badute ureztatze automatikoa. Zuhaitz asko zainduko dira 1000 baino gehiago eta erdia baino gehiago berdeguneetan daude eta beste erdia gure kaleetan daude. Hala, horretarako subrogatuko dira zenbait langile. Zehazki, 28 eta esan dugun bezala esleipen kopurua 2 milioi euro baino gehiagokoa da etengabeko lanetarako eta 400.000 euro ingurukoa kasu honetan lan berezietarako. Bez, barne guztira 2.700.000 euro baino gehiago gastatuko dira. Lau urterako proposamena da eta urtebetez luzatu ahalko da. Eta berritasunei dagokienez, nabarmendu behar dugu zerbitzuaren kudeaketa integrala egingo dela. Hala, informazio geografikoa emango da, udal informazio geografikoko sistema bat esarriko da, ureztatuko dira automatikoki gune gehiago, inausketak egingo dira robot batzuetan erabilera asko duten guneetan, beste gailu batzuk erabiliko dira espondetan. Lehenengo plan zuzendari bat egingo da berdeguneetan eta zuhaiztietan. Erabiliko dira inausketa ondarrak egituratzaile bezala konpostaje plantan eta gainera baldintza berezi gisa gehitu dugu bete behar bat. Hala, emakumeak kontratatu beharko dituzte. Gutxienez, urtean 20.000 euro gastatu beharko dituzte tokiko saltokietan materialak erosteko eta beharrezkoa dutena erosteko. Hala, ibilgailua jasangarriagoak izan beharko dira eta 7 ibilgailu berri elektriko erosiko dira eta soinu eraginak murriztuko dira. Horrez gain, 2 gas kamioi erosiko dira eta makineria guztia izango da elektrikoa. Beraz, soinu eraginak asko murriztuko dira. Hala, inkestak egingo zaizkie herritarrei, noski, kontzientziazio kanpaina bat egingo da urtean, segimendua egingo da adierazleen bitartez eta gainera laguntza eskainiko da ohartarazpenen kudeaketan. Eta amaitzeko berriro ere eskerrak eman nahi dizkiegu taldeei. Eskerrik asko abstenitzeagatik, Elkarrekin Podemosi eta EH Bilduri. Eskerrik asko abstenitu zirelako eta bai, noski, konprometitzen gara elkarrizketan jarraitzeko. Horrela aukera izan dezagun eraikitzeko zerbitzu publiko hobeak gure herritar guztientzat. Mila esker. Eskerrik asko, beraz bozketaren proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak, EH Bildu, Partido Popularra eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta honekin bigarren puntura pasatuko gara, hirugarren puntura pasatuko gara, puntua honetan sartu baino lehen, bai gogoratu nahi dut, Amieba Anderearen bozka Espriella Andereak duela. Zure gandago delegatua. Eta honekin hirugarren puntura pasatuko ginateke. Beraz, Getxoko udaleko behin-behineko langileen plantilla handitzeko eta ondorioz lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena. Hemen EH Bildun aldetik enmendakina dugu, eta hori gogoratzeko bakarrik. Beraz, proposamena irakurtzera pasatuko gara. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa behin-behineko langileen plantillari honako plaza hau ematea. Osoko bilkura osatzen duen talde politikoa ehuneko lanaldia duen aholkulari bat edo txandaka ehuneko 50 lanaldia duten bi aholkulari toki gobernu batzarrean parte hartzen ez duen ordezkaritza handieneko talde politikorako. Bigarrena, lanpostuen zerrendan sartzea alkate txarlora atxikita aurreko atalean adierazitako lanpostu hori dagokion kodea duen lanpostu hau da. Osoko bilkura sartzen duen talde politikoa ehuneko lanaldia duen aholkulari bat edo txandaka ehuneko 50 lanaldia duten bi aholkulari toki gobernu batzarrean parte hartzen ez duen ordezkaritza handieneko talde politikorako. Langile aholkularien lansaioaren hasierako regimenaren ehuneko 100 edo
bat edo 1,50%, gaineko edozein aldaketak horretarako legitimatutako talde politikoen aldetik lanpostuen zerrenda automatikoki aldatzea ekarriko du eskaera horri jarraikiz eta horren berri emango zaio osoko bilkurari. Horra gertzen da zerrenda. Hirugarrena erabakia osorik argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean, baita ere irakarkitaulan eta udal webgunean ere. Laugarrena alkateari bere kargua dela eta eskuduntza emango zaio erabaki hau betetzeko beharrezko neurriak hartzeko. Uriarte jauna, zeure atxanda. Barkatu. Bai. Ni jakineko nuke eztabaida nola egingo den, guk zuzenketa irakurri behar duen, galdera da, ez dakit alako zela egingo den, Geratu ginean, egin ginen batzordean, bai, bozeramaileen batzordean egin ginen, nik uste dut gagunak aurretik izan zen, aurrekontuen emendakinak nola txandakatuko ginen eta egin izan aurretik, eta bertan erabaki genuen, araudiak esaten duen bezala, beraz txanda normala da. Baina galdera da, eta zuzenketa ez da irakurtzen? Zuzenketan zuen txandaren defentsan, zuzenketa defendatuko duzue, edo nahi baduzue irakurri, baina geratu ginean, zuek eskatuta gainera, araudia jarraituko genuela, eta orduan, proposameranen txanda normala da, egiten duguna bezala. Araudia zuzenketen inguruko ezer ez dator. Barkatu? Araudian zuzenketen inguruko ezer ez dator. Bueno, txanda normal bezala egitea. Bai, hori olartzen du. Nik aldetzen duena zelan egiten den defentsa, baina arraro egiten zaidana da proposamena irakurtzea bere osotasunean eta aldiz zuzenketak ez irakurtzea. Hori da guk edo idazkariak edo dena badakua. Hori da galdera eta arraroa egiten zaidana. Nik uste zuzenketak irakurri behar diala. Bueno, idazkariak hitza hartuko du. Irakurtzeko? Zaten du, arraro egiten zaiola. Bakarrik, nik uste dut hemen, emozioan egabera, zuzenketa irakurri behar da, eta irakurtzeko denbora hori ez da kontutan hartzen, eztabaida denbora moduen. Osea, zuzenketa bat daukazu momentu honetan, logikoena izango litzateke bere txanda hasi aurretik, irakurri zuzenketa, eta gero hasi txanda. Jakitea hori baldin bada, jakitea hori. Osea, ni nire txandan botatu zuzenketa, ez hori gazieran. Hori da, irakurtzen duzu eta defendatzen duzu eta jazta. Bale, eskerrik asko. Baina defentsan denbora beti denbora defentsan 5 minutu normala, beste normala. Eskerrik asko. Itzulpenarekin, ondo. ¿No se ha oído? Bueno, únicamente lo que he manifestado es que la enmienda, pues lógicamente hay que proceder a su lectura y conforme se hace con la pues que el tiempo, la intervención que empiece con la lectura de la enmienda, que no consume tiempo de intervención y por parte del proponente, sin más. Bueno, Uriarte jauna, zeure txanda. Eskerrik asko, gaurko osoko bilkuraren igorren laugarren, seigarren puntuek lotura dute elkarren artean. Horiek guztiak gehiengoaren akordio politiko baten parte dira. Helburua zein da? Posizioko udal talde politikoek beren zeregina hobeto betetzeko izan ditzaketen baliabideak hobeto hornitzea eta banatzea. Elkarrekin Podemosek osoko bilkuran ordezkaritza txikiagoa duen talde gisa, liberazio erdia gehiago eskatu du. Bere zinegotzi batek, bere bozeramaileak, amatasun baimena duen aldiari prestasun handiagoz aurre egin ahal izateko. Egia esan, udalbatzaren liberazioa guztira 15 dira, hau da, Getxoko udalak, udalerriko biztanle kopuruaren arabera izan dezakeen legezko gehienekoa. Beraz, kopuru hori, zabaltzea ez da bideragarria. El gobierno municipal... Udal gobernuak beste bide batzuk aztertzen ditu jardunean dagoen korporatiboaren eskuragarritasun handiagoa errazteko. Zorionez, bat dator osoko bilkuran ordezkaritza handiena duen oposizioko taldeak, PPek, oposizioko alderdi nagusi giza eskubidez duen askapen gehigarriari uko egiteko aukera planteatzen duela.
Udal gobernutik, bi informazio horiekin batera bitaldei proposatu genien azkenean osoko bilkuraren onespen proposamen gisa aurkezten den antolaketa aukera. Legegintzaldi hasierako akordioa aldatu da, are adostasun handiagoarekin izan ere, osoko bilkura honen aurretik dagoen antolakuntza eta kontuen batzorde informatiboaren irizpena aldeko 9 botorekin onartu zen EAJ, PNV, PP, PSE eta Elkarrekin Podemos eta soilik kontrako birekin EH Bildu. Labur bilduz, oposizioko talde nagusiak bere izaeragatik eskubidea duen korporatiboaren liberazioak galdu du eta trukean bere udal talderako aholkulari bat gehiago izateko aukera irabazi du. Hori ere oposizioko lehen taldean oinarrituta, aldi berean oposizioko beste bi taldeek EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek gehiago irabazten dute. Udal gobernua osatzen dugun bi talde politikook, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra, berdin geratzen gara. Ez dituzte gure baldintzak aldatzen, ez da eskura ditugun baliabideak ere. Honako idatziko dut, behin-behineko langileen gehieneko kopurua legeak dionez 25 da. Udalean, maximo horren oso azpiti gaude, zehatz 8:30 gaurko akordearekin, 8:30 aholkulari eta 6 administrari. Gainera, aholkularien herenak eta administrarien erdiak oposizioko udal taldeen zerbitzura daude. Jakina, akordio horrek aldeko nahitazko txostena ditu, bai idazkaritzarenak, bai kontuhartzailearenak. Esku hartzearen txostenean ikus daitekenez, 2000 eta aurtengo aurrekontuak nahikoa zuzkidura ekonomiko du alderdi politikoko aholkulari lanpostu berri hori betetzeko. Eta EH Bilduko aurkeztutako zuzenketari dagokionez hau esango dut. Bi talde, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra, 2019 maiatzeko udal hauteskundeetan emaitzan babestuta udal gobernua osatzen dugu. Eta hori EH Bilduri ahaztu egiten zaio. Lan hori jakina ez du oposizioko ezein taldek egiten. Ahaztu egiten zaio alaber, behin-behineko langileak udal gobernuari bere zereginetan laguntzeko legez aurreikusita daudela. Hala ere, akordio politiko baten bidez, aldi baterako langile horien zati bat oposizioko taldeen zerbitzura lagatzea planteatu da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchísimas gracias, señor Uriarte. Eskerrik asko. Bueno, yo había organizado una intervención... Nik antolatuta neukan desberdin nire esku hartzea. Pentsatzen nuen EH Bilduren emendakina aurretik irakurriko zela. Hala, zuen emendakinei gero erantzungo dizkiet irakurri beharko duzuela, baina bai hori aurre ikusita neukan emendakinaren gauza batzuekin ados gaude, beste batzuk zehaztuko gerituzke eta beste batzuekin ez gaude ados. Hala eta guztiz ere, testuingurua azaldu denez zer bozkatzera ari garen puntu honetan eta aurrengoan elkarrekin getxotik zerbait esan nahi dugu eta argi utzi nahi dugu gauza bat. Hala, aldatzen ari da gaur liberazioen kontua. Hala, dedikazioak aldatzen ari dira, partzialak eta esklusiboak aldatzen ari dira udal jardueraren barruan. Eta zenbait arrazoi daude horretarako. Guk geuk zehazki Elkarrekin Podemosetik, orain dela hilabete batzuk eskatu dugu zerbait. Hala, amatasun bajan dago, kide bat, eta beste pertsona batek ordeztu beharko zuen, eta hori ni naiz, eta nik lan egiten dut, udaletik kanpo lan egiten dut, eta arazo handiak genituen kasu horretan ordezkapena egiteko, eta oso zaila zen guretzat kontrol eta oposizio lana egiteko, eta udalak eskatzen duen lana egiteko ezintasunak geneukan. Askotan eskatu genuen, baina zehazki eskatzen genuena hau zen. Hala, amatasun bajan kontratazioa mantentzeko eskatu genuen, edoskitze aukera galtzeko, eta aldi horretan eskatzen genuen guk aukera izateko, ordezkoa izateko lan hori egin ahal izateko, baina zer gertatzen da, arrazoi desberdinengatik egoera hori ez da eman, ez da gertatu, eta bai, iritzi desberdinak ditugu. Besteak beste, guk desberdin interpretatzen dugu gehiengo hori, eta bilera desberdinetan esan dugu, bai bozeramaileak, Paula Amiebak eta nik neuk beti gaudelako elkarrekin, eta beti esan dugu hori, eta esan zeniguten gure irakurketa ez zela egokia naiz eta Bilbon eta Donostin desberdin kontabilizatzen diren. Eta pentsatzen genuen posible izango zela. Hala eta guztiz ere gobernuaren irizpidearen araberakoa da, ez dago nahita ez esarrita eta ulertzen dugu egoera horrelakoa dela. Hala, denbora igarotakoan eta bai landu da egoera hori, ez geneukan ordezkatzeko pertsonarik, bera amatasun bajan zegoenean, noski.
azkenengo bilera bat ospatu genuen gaiaren inguruan hitz egiteko eta orduan esan ziguten bazegoela aukera bat eta hau zezen aukera hori ematen du Alderdi Popularrak liberazio bat utziko zuela eta horrela 50% lortu genezakeela eta Alderdi Popularrari teknikari bat emango zeniotela konpentsatzeko aurreko egoera. Pentsatzen egon ginen eta legegintzaldia hasterakoan Elkarrekin Getxotik salatu genuen legegintzaldi akordioa eta salatu genuen ez hemen bakarrik, osoko bilkuran salatu genuen eta salaketa bat egin genuen, baina gero erori zen Ine Roblesek bere postua utzi zuelako. Hemen salatu genuen, baina esan bezala ez hori bakarrik, epaitegietan ere salatu genuen, baina zergatik? Zergatik egin genuen? Ematen zuen banaketa modu batera egin behar zela, dedikazioi dagokienez, eta uste dugu diskriminazio tratua egon dela Elkarrekin Podemosekin. Hala, joan den legegintzaldian, Ciudadanosek bozeramaile bakarra zuen eta euneko liberazioa zeukan. Guk bi pertsona genituen, bi ordezkari genituen eta euneko 50% aukera ematen zeniguten soilei. Proposamen horrekin guk planteatu genuen eta gure alderdiarekin kontsultatu genuen eta kontuan hartu genuen aldaketa egin alzela eta ez dela ezer garrantzitsua boskatzen ari. Favore trukea izan daitekeela ez dugu uste, ez da garrantzitsua erakundearentzat, soilik guretzat kasu honetan eta bai, uste dugu akats bat zuzentzen ari dela legegintzaldiaren hasieran hasi zen, guri baliabideak esen izkiguten eman behar bezala, alderdiok ez genituen baliabideak behar bezala gure oposizio lana egiteko. Hala, uste dugunez orain kontrol gaitasun handiagoa izango dugula oposizioan eta bereziki gure taldean gure lana egiten genuenez, 4 eta 5 kide dituzten taldeek egiten duten lanaren lan berbera egiten dugu aurrekontuetarako, proposamenak egiteko eta pentsatzen genuen hori gertatu behar zela eta desoreka zuzendu behar zela. Hori gora behera egia da horrez gain, uste genuela beste batzuei eskaini behar zitzaiela aukera hori. Guk eskatu genuen EH Bilduri eskaintzeko. Hala, bilera batean egon ginen Paula eta biok, eta eskatu genuen hori EH Bildurentzat. Hala, 50% aukera eskaini zenioten EH Bilduri eta aurretiaz hori zenuten. Ez genekien, bozeramailea aldatuko zela, Peperen kasuan eta gero jarraituko dut, baina hori izan da gertatutakoa, mi esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, tengo que empezar por el final. Amaieratik hasi behar dut. Elkarrekin Podemosen bozeramaileak esandakoa kontra esateko ni bertan izan nintzen bileran eta Elkarrekin Podemosek ez zuen proposatu Bilduren zinegotzi erdiren liberazioa hori gobernu taldetik proposatu zelako. Batzordetik landu izan dugu puntu hau, hurrengo puntuarekin da zigarnarekin batera. Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularraren eskaeraz lantzen ari gara talde hau. Akordio bat daukagu, zinegotzien gehiengoak babestutakoa, eta beraz esan dezakegu momentu honetan, 2019ko ekainean proposatu zenean baino gehiengo handiagoa duela kontutan izan da, Alderdi Popularraren babesa eta gobernu taldearen gehiengo osoa ditugula kasu honetan. Gogoratu osoko bilkuran hartutako akordioa dela, eta legezko muga dagoela. 25 liberazio daude behin-behineko langileentzat. Ikusten dugunez udal honetan urrun gaude zenbaki horretatik, legeak markatutako mugaren erdirara iristen ez garelako. EH Bilduren proposamena irakurri dugu, behin-behineko langile kopuru berdina izatea talde guztietan, ordezkaritza proportzioa kontutan izan gabe, alkatetzan nor dagoen kontutan izan gabe. Bestalde Elkarrekin Podemoseko bozeramaileari esan behar dio, eta amatasun bajaren kontu horretarako, bozeramailetza laga daitekela, horrela konpontzen da, pertsona bajan egon bitartean, eta orain eskaraziko baloratzen Elkarrekin Podemos taldean nola antolatzen den, eta zergatik ez duten bozeramaile postua laga. Azken puntu honetan, azpimarratu egin nahi dugu behin-behineko langileen irudia, izan ere nire ustez oso akusazio larriak egin ziren informazio batzordean, ikusita nola kalifikatu zen akordio hau, eta benetan eskerrak eman behar dizkiegu egindako lan gogorragatik.
Ezinbesteko lana baita gure guztion jardunerako. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Bueno, en primer lugar voy a leer Herria jauna, irakurri eta gero 5 minutu dituzu. El Grupo Municipal de Euskal Herria Bildu presenta Euskal Herria Bildu taldeak 3. punturako ondako ordezkaritza emendakina aurkeztuko du. Lehenik eta behin. Oposizioko talde nagusiari aholkulari bat gehiago emateko proposamenak ez du inolako argumentu oinarririk. Horren zalantzazko legekostasuna esanguratsua delako aurkezten dugu, ikusita proposamenarekin batera doan txostena, arlo pertsonaleko arduradun teknikoak eta arlo erretako arduradun politikoak eta alkate-ordeak sinatuta doala. Gainera, proposamenen urteko gastoa 75.541 eurokoa da 2022-rako. Proposamen hau etzaigu bastere justifikatua iruditzen, baina gure ustez beharrezkoa da akordioa aldatzea, honela. Uste dugu gobernu taldeak udaleko langileen baliabide guztiak eskura ditzakela eta aukera hori bestalde udal taldeok mugatua dugu. Arrazoi hori nahikoa da gobernu taldeari esleitutako behin-behineko langileak ez kontratatzeko. Are gutxiago, Getxoko udalean EAJak legegintzaldi guztietan boterea izan badu diktadorea hil zenetik. En lo que respecta al personal asesor de los grupos políticos... Talde politikoetako aholkulariei dagokienez, banaketa lineala proposatzen dugu talde bakoitzerako aholkulari bat. Eta horrela ordezkaritza txikiena duten taldeak saritu egiten direla. Horrela konpentsatu egiten da baliabideain urriagoak dituzten udal taldeak eta udal lana ere errazten da. Udalaren kalitate demokratikoari mesede eginez. Bestalde eta gaur egun gogora ikusita uste dugu alkatetzari atxikitako administrariak ez duela betetzen izendatu zeneko eginkizuna izan ere hirigintzarloan lan egiten du eta alkatetzako administrazio zerbitzuak emateko funtzionaria bat bere lanpostutik mugitu da. Aholkularien kasuan haien soldata handiegia dela iruditzen zaigu. Egungo soldata 58.000 eurotik gorakoa da urtean. Eta 2022ko aurrekontuek 60.000 euro inguruko soldata jasoko dute urtean. Ez dator bat lanbide arteko gutxieneko soldata urteko 1.000 eurora iristen ezten gizarte honekin. 14.000 urte biratekelako haien kasuan urtean. Bestalde ez dago irizpide objektiborik hautatzeko eta hori alderdi politikoen edo hala badagokio gobernuaren erabakian oinarritzen da. Horren ondorioz herritarrek ez dute beren lana edo hautaketa baloratzeko inolako irizpiderik. Beren soldata diru publikoarekin ordaintzen bada ere. 2021ko abenduaren 22ko osoko bilkuran lanpostu honetarako onartu zen soldata 20% murriztea. Hori proposatu genuen guk hain zuzen ere. Beraz, hona hemen gure akordio proposamena. 2019ko ekainaren 28ko osoko bilkuraren 86. puntua aldatzea udaltaldetako aholkulariei dagokienez. Hona hemen behin-behineko testua. Bat, plantillari honako lanpostu hauek ematea. Osoko bilkura osatzen duten talde politikoak 100% lanaldia duen aholkularia edo bestela 150ko lanaldia duten bi. Osoko bilkuran ordezkaritza duten talde politiko bakoitzeko. Eta ohar bezala esan behar dizuet, kasuan kasuko kodea Carlos Kudunak izendatuko dituela. Behin-behineko administrariak 5 lanpostu, udalbatzan ordezkaritza duten udaltalde politikoa txikiak, eta ohar bezala kasuan kasuko kodea Carlos Kudunak izendatuko dituela esan behar. Bigarrena, lanpostun zerrenda aldatzea hartutako erabakien arabera, hirugarrena, urteko ordainsari gordin hauek ezartzea lanaldi osoko behin-behineko langileentzat. Alde batetik, aholkulari kategorian, 57.029 euro, ilan 14 ordainketatan banatuta. Talde politiko administrari kategoria, bestetik, 29.556,49 euro ilan 14 ordainketatan banatuta. Lanaldiaren 150%ko dedikazioa adierazitako zenbatekoen 150%rekin ordainduko da. Aurreko ataletan finkatutako ordainsariek alkatetzaren dekretuan agertzen den izendapen egunetik aurrera izango dituzte ondorioak. Y ahora voy a pasar a defender nuestra postura. Eta orain gure iritzia defendatuko dut. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot EAJko bozeramaileei kontuan hartu gaituelako momenturen batean, benetan, goraipatzeko modukoa da. Bestalde, arraroa iruditzen zait, udalonetako bozeramaile batek esatea ez duela babestuko proposamen bat, eta gero esatea ez duela proposamen hori ezagutzen.
benetan bitxia. Yo sí que querría hacer Hori bai, la portavoz del Elkarrekin Podemos. Elkarrekin Podemosen bozeramaileak varias razones. hainbat arrazoi eman ditu, Ha mezclado este punto con el siguiente. puntua hurrengoarekin nahastu du, Nosotros hablaremos del siguiente eta punto, guk hurrengo puntua hurrengoan izango dugu izpide, hori bai. Orain hemen lantzen ari garen proposamena, Elkarrekin Podemosek egindakoaren pare-parekoa da, 2019ko soko bilkuran egin zuten proposamenura Elkarrekin Podemosek, aholkulari bat talde politiko bakoitzeko. Gure proposamena parekoa da. Baina Elkarrekin Podemosetik esan digute, bozkatuko dugun hau ez dela oso esanguratsua. Guretzat badaba gastua 75.000 euroan igotzea, gastu publikoa delako. Izan ere, honek zer du atzean? Egokitzapen lana dela, hobeto egokitzeko egiten dela, baliabide publikoak ez lehitzeko oposizioko alderdi, baina egiatan zer da? Alderdi popularrari favore bat egitea. Izan ere, gu kontutan izango bagenu hau benetan hobekuntza dela, 2019an egin behar zen orduan. Izan ere, baliabide publikoen banaketa ez da oposizioko taldeek proposatutakoa, baizik eta gobernu taldeak. Alderdi sozialistarekin eta alderdi popularrarekin batera adostu zuelako. Eta orain zer gertatu da? Alderdi popularraren bozeramaile jaunak, batzar nagusietan ere bozeramaile izendatu dutela. Beraz, ezin ditu bi soldatak izan. 89.000 da 500 euro urtean alde batetik, eta beste bat basuagoa. Zein aukeratu? 89.000koa. Ondo da. Baina, kontua zein da. Gero, alderdi popularrak 2019ko akordioaren arabera izango luke beste zinegotzi bat liberatzeko aukera. Eta ez du egin. Gainera, saritu egingo da, beste aholkulari batekin. Baina gero guk argibideak eskatu ditugunean behar izan horren inguruan, behar izan bat dagoenean, arrazoi bat dagoelako ere bai. Txostenak irakurtzeko esan zen iguten. Eta txostenetan ez dator arrazoirik. Behar izan da dagoela eta punto. Beraz, hasi ginenean hau begiratzen esan genuen guk hau ez dugu ulertzen. Baina ikusiko dugu aurrera gore arauak aldatu egiten direla, izan ere alderdi popularreko bozeramaile jaunak badirudi ez duela udal bozeramaile gisa askatu izan nahi, Batzar Nagusietako lan postua aukeratu arren, bertan gehiago irabazten delako, ez du utzi nahi hemengoa bertara joateko. Beraz, bozeramaileak liberatu ez, eta gainera saritu, aholkulari bat gehiago. Gainera, esan denez, eta ondo dator hor desadostasunak egotea, gero liberazio horren 50% nola banatuko den erabakitzeko, baina bezan genuen bere garaian, ez dugu nahi 50% hori da ez dugu erabiliko. Izan ere Elkarrekin Podemosek badu zerbaitetarako eskubidea. Eta horretan, arrazoi dute. Elkarrekin Podemosen eta gure arabera, akordioaren 5. puntuan, esaten da, behin-behineko ezintasun kasuetan, kaltetutako langileek ordezkapena eskatu ahalko dutela, baina pareko baldintzetan, esate baterako, amatasun baimena eskatzeko, ez baja bat, baimena. Baina, klaro, Elkarrekin Podemosen kasuan duela 3 hilabete hasi zen baimen hori, ez orain. Beraz, izan zuten bere garaian eskubidea ordezkapena eskatzeko. Oin egiten ari den aldaketa ere bere garaian egin zitakeen. Behin-behineko liberazio erdi aplika zitekeen bere garaian, baina etzen egin. Ez da aldaketa hau egin, alderdi popularrak favoretxo bat behar izan duen arte. Horixe da gertatutakoa. Eta Elkarrekin Podemosek munduko eskubide osoa zuen gure ustez, lanaldi osoan aholkulari bat izateko. Eta aholkularien banaketa izateko bakoitzak hauteskundetan lortutako bozka kopuruaren arabera. Eta hala bizinegotzi izan zituen liberazio erdiarekin. Beti gabiz esaten defendatzen ditugula berdintasunarako eskubideak, emakumeenak, baina gero bozeramaile batek amatasun baimena eskatzen duenean esaten badiote ezin dutela ordezkatu 2019ko osoko bilkurako akordioan egin daitekeela esaten den arren, beraz, zue defendatzen dituzuen eskubideak, Elkarrekin Podemosek aipatutakoak, bene-benetan zilegi dira. Baina eskubideak horrela lortzen direnean, galdu egiten dira. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Nik uste dut EH Bildu oker dagoela planteamendu horrekin. Gu oso kritikoa gara, beti izan gara kritikoak erabakiak hartu dituenean gobernu taldeak, eta erabaki horiek oposizioaren jarduna mugatzeko izan direnean.
Kasu honetan kontrakoa gertatu da. Gobernu taldeak aukera bat ikusi du eta akordioa lortu du alderdi guztiekin, EH Bildurekin izan ezik, oposizioaren lan baldintzak hobetzeko. Guztion lan baldintzak hobetzeko, oposizioko guztionak, beraz, eskertuta egon beharko ginateke berez. Beraz, benetan ez dutu kritika ulertzen, zeren funtzioak eta eskubideak kentzen dizkigutenean kritikatzen dugu nola ez, baina gero bizitzarrazten digutenean ez dut ulertzen zergatik kritikatzen den. Ni emendakinaren aurka bozkatuko dut, eta mesedez kontuz osoko bilkuran esaten denarekin, hilabete batzuk barru ikusiko dugulako gero liberazioak nok hartzen dituen. Orain esan baita, gero liberazioak hartzen ditu jenteak. Andrea, eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guztioi. Creo que está clara. Nik uste, eztabaida honen ostean argi geratu dela, zein den bertora ekarritako akordio proposamena honetz dezagun. Gainera, talde politiko batek eskaera egin du liberazio honetarako eta gai-zerrendaren 6. puntuan ikusiko duzue Eduardo Andrade zinegotziak dedikazio esklusioan lan egiteari usteko eskaera aurkeztu duela. Horrek erakusten digu jarrera bera dugula beste alderdi politiko batzuek eskatzen dutenean liberazioren bat, zinegotzi aldaketaren bat, osoko bilkuran ez dira arrazoiak debatitu. Hona egarri izan dena da, aldaketa proposamen bat eta kasu honetan ere, bai. Espedientean ageri den legez, administrazio orokorreko teknikariak egin du bai txostena eta Auzitegi Gorenaren jurisprudentzia jarraituz lanpostu honetan dago pertsona hau inongo errekerimendu edo exigentzia berezirik gabe. Konfiantza oinarri hartuta edota ezagutza bere kasuan. Beraz, aldeko txostena egin duenez idazkari nagusia eta kontutan izan da proposamen honekin ez dela gainditzen behin-behineko langileen gehienezko kopurua, izan ere, Getxoren kasuan 25 da mugori eta gu oso urrun gaude zenbaki horretatik. Gainera, kontu hartzailetzatik esan dute indarran dagoen legeria errespetatzen dela eta aurrekontu egonkortasunaren irizpideak eta finantza iraunkortasunarenak mantentzen direla. Gainera, langileria gastuak gora egingo duen arren, lehenengo kapituluan badago kreditu nahikoa gastu horri aurre egiteko. Ondorioz, txosten guztiak aldekoak dira. Halaxe da. Beraz, proposamena zilegi da, legezkoa da, gardena da, eta osoko bilkuran onetsi behar da. Gainera, aforismo gisa, esan behar dut, proposamen hau berme osoz egingo dena. Bideoaktarekin, streamingarekin jasota geratuko da. Hemen ez dugu ezer eskutatu. Hala ere, EH Bilduren bozeramaileak esandakoari jaramon eginez, hau ez da eztabaida zikintzeko saiakera bat, edo puntuak nahaztekoa. Ez da interpretazio arraroak egitekoa ere. Izan ere, zuek esandakoaren arabera, itzala sortzen da funtzionarioen jardunaren gainean. Haiek tramitatu dute espedientea eta zalantzan jarri da haien lana. Gainera, batzordean itxusiak erabili zenituzten. Bestalde, diozue planteatutako proposamenean ez direla bereizten benetako beharrizanak eta benetakoak ez direnak. Alderdi popularrari ere referentzia eginda. Are okerragoa dena zera da. Alkatetzari etzaio inongo aholkularirik esleitzen, benetan sinesgaitza da, ikusita normalean nola izaten den. Emendakinean distortzionatzen saiatzen zarete, teknikariaren txostenean jada jasota dagoena. Aholkulari postua
de asesoramiento por Aholkularitza tener lanak conocimientos en egiteko da, determinadas materias. pertsona horrek gai Por tanto, batzutan el ezagutza argumento nahikoa que duelako, dice eta que zuek no existe emendakinetan objetivo diozue de ez selección dagoela de la irizpide ciudadanía objektiborik en los aholkularia procedimientos para poder aukeratzeko valorar su edo labor, herritarrek ezin son dutela pura lan hori palabrería baloratu, populista, hoiek exenta de hitz todo rigor populistak jurídico, baino ez enredar dira, por ez enredar. du oinarri juridikorik. Lo referente a la Nahastearren definición, esan duzue. insistir en Eta el ordainsariari significado de la propia dagokionez definición berriro informativa, diot que en la informazio definición de batzorde impuesto de bertan asesor esan de zena, escolar aholkulari es similar postu al que baten corresponde a un funcionario atxikipena funcionario de categoría funtzionario A1. baten Por lo parekoa dela. tanto, no compartimos A que bat deba de ser kategoriako reducido en funtzionario ningún batena. sentido. Horregaitik ez du guzte euneko geiko atxikipena izan behar duenik. Decirle a Bukatzeko, Elkarrekin Elkarrekin Podemosi Podemos zera que esan behar su diot. defensa no ha entrado para nada en la cuestión que traíamos. Quizá ha confundido con el Zuen punto defentzak ez du zerikusia puntu honekin, behar bada laugarren puntuari buruz aritu zarete eta ez honi buruz, baina bukatzeko berriro esan nahi dizuet, akordio proposamen honek ez diela eragiten udal talde politikoei eta gure ustez egoera kontutan hartuta baliagarria da Alderdi Popularrak lanean jarraitzeko modu arrazionalean. Hala ere, orain zinegotzi bakoitzaren erabakia izango da proposamena. Babestea do ez? Eskerrik asko, Eguren Anderea, eta beraz, zuzenketaren bozketara pasatuko gara. Bozketaren aldeko bozkak. Alde. Ez, ez. Ez. Osea, zuzenketaren aldeko bozkak, enmienda. Pasamos a la votación de la enmienda. Bai, itzulpena ondo dijoa? ¿Sí? Votos favorables a la enmienda. ¿Bai? Vale. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Votos en contra. Kontrako botoak. Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta orain proposamenaren aldeko eta kontrako bozkak egingo ditugu. Beraz, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta kontrakoak EH Bildu. Bai? Argi geratu da. Bale. Eta honekin batera, 3. puntura pasatuko gara. Getxoko udaleko behin-behineko langileen plantilla handitzeko eta ondorioz lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena. Hemen ere emendakina dugu. Batzordeen proposamen hau da, 2019ko ekainaren 28ko osoko bilkuran hartutako 97. erabakiaren lehenengo atala aldatzea. Honela geratuko litzateke. Bertan zerrendatzen da, zelan geratzen da. Dedikazio esklusiboa bizatitan banatu izango dira uneko 50-ean, udal taldeka eskatzen badute ordainsariak gehituta. Dedikazio esklusiboko edo partzialeko korporazio kideen ordainsarie bereizi ezingo dituzte, talde politikoko bozeramaileak egiten dituenak eta talde berteko gaineko korporazio kideenak. Arduraldi esklusibo edo partzialeko erregimenean egiten diren karguak zein orei erritutako ordainsaria Bizkaiko aldizkari ofizialean, iragarki taulan eta udal webunean argitaratuko dira. Dedikazio araubide oso eta partzialean egiten duten karguek ezin izango dute jaso inolako irritarik udaleko organoetara edo udalaren administrazio instituzionaleko organoetara joategaitik. Dedikazio partzialeko araubidean betetzen diren karguek gutxieneko dedikazio bat badaukate. Ondoko hau izango da udal langileen urteko lansaio normalizatuaren erdiaren baliokidea. Ze gertatzen da? Que no iba también la traducción, pero bueno, el texto ya lo habíamos leído. Bueno, no va bien la traducción. Estamos teniendo hoy problemas con la traducción, por lo visto. Vale. Tenéis el texto, lo estáis leyendo también, ¿vale? Así que lo agarren puntual. Eguren Andrea. Bai, eskerrik asko. Como ya se ha explicado en el punto anterior del orden del día, Gai zerrendaren aurreko puntuan azaldu bezala, puntu honetan, 2019ko osoko bilkuran hartutako erabaki bat dakargu ona honesteko. Izan ere alderdi politikoek eskatu zuten doikuntza batzuk egiteko behar izan batzuen aurrean horrela funtzionalitatea hobetuko zen. Eskaera hoiek aztertu ondoren proposamen bat planteatu da eta oroar ez dira aldatzen udaleko dedikazioak ez da
local para municipios toki con araubideen población de oinarriei 50.000 buruzko habitantes que limite a 15 los corporativos con dedicación irizpideak aldatzen, dedikazio esklusiba duten zinegotzientzako. Horrek gainera ez die atxikipenei eragiten zinegotzi bakoitzaren kaserako. Esaten da baita ere osoko bilkura dela organo eskuduna akordio hau onesteko. Gainera, udal kontu hartzailetzak akordioaren berri eman du eta argi utzi du udal gastuak ez duela gora egingo akordio hau onetsiz gero ere. Akordio proposamen hau kontu eta antolakuntza batzordean bozkatu zen 9 aldeko bota eta 4 kontrako izan zituelarik. Beraz, dedikazio esklusiboa kenduko zaio posizioko taldeak aukeratutako zinegotzi nagusiari eta bestela ere zinegotzi bat edo bi dituzten udal talden kasuan partzialetik esklusibora pasatuko zaie dedikazioa eta dedikazio partziala izango dute 40%ean beste korporatibo zinegotzi bat gehitzen duten udal taldei. Azken finean, aldaketa honen bidez zera lortu nahi da. Bi udal talderen behar izanei erantzu, Alderdi Popular alde batetik eta Elkarrekin Podemos bestetik. Oposizioko taldeak dira biak eta modu berdintsuan dedikazio partziala beste talde bati ere pasako zaio EH Bildu honek ez die eragingo gainerako taldei. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerrari ez die inolaz ere eragingo. Eta emendakinari dagokionez, jada eman zaigu emendakin hori eta gero irakurriko da, eta bueno, ura aztertu ondoren guk ez dugu uste proposamen horrekin udal talden behar izanei erantzuten zaienik. Zuen justifikazioan esan bezala, emaitza elektoraletan baino etzarete fijatzen eta ez duzue kontutan hartzen zinegotzien behar izana. Udal gobernuaren beraren irudia, legeriaren arabera, ez da argi geratu zuen emendakinan. Eta badirudi zinegotzien ardura berdina dela, funtzioa berdina dela, baina hori ez da egia. Gobernu taldeak proposatutako testuan, ordainsaria bakoitzaren kudeaketa obligazioen araberakoa da. Edo beste modu batera esan da. Kobratzen dute, baina ez zinegotzi izategaitzi baizik eta zinegotzi izan da dituzten funtzio eta ardurengatik. Gainera, etzaigu egokia iruditzen dedikazio kopurua murriztea gehiengoa duen alderdiaren kasuan. Ez da legezko gehienekoa asignatzea ere kontutan izan da getxoren ezaugarria zeintzu diren 78.000 biztanle, 18 milioi euroko aurrekontua eta horrek dakarren kudaketa behar izana. Gainera, EH Bilduren proposamenean ikusten dugu bi zinegotzi gaitzen dela euneko dedikazioarekin. Orain bat daukate, ezaugarri horretan, eta bigarren bat nahi dute. Kontuan izan da, hementxe bertan zein informazio batzordean esan dutela, ez dutela nahi da ez dutela erabiliko. Horren bestez, esan zuten ez dutela 50%ko dedikazio hori onartuko, behar bada egokiena zer litzateke zuen ideia jarraitzen. Planteatutako emendakinean renuntzia hori proposatzea eta esatea ez duzuela proposatutako igoera nahi. Bestela ere guk uste dugu bozeramaile eta ordainsarien arteko aldea ondo iruditzen zaigula, proportzionaltasun hori, eta ez gaude ados ordainsari horiek 20% jaiztarekin izan ere, funtzionario batek kobratzen duenaren parekoa da. Arlo buruen, ordainsariaren parekoa. Funtzionario batek beraz gehiago kobratu alko luke zinegotziak baino. Ez gaude ados ez da ere alkatetzaren eta esklusibotasunez ari diren zinegotzien ordainsariak eguneratu ezin izateagatik legegintzaldi bakoitzean. Legean ageri delako aldela. Guri ere ez digu eragiten erosten dugun guztiaren prezioak etxostar guztiekin batera? Haiei bezala, beraz, esan beharra dugu berriro ere, proposamen honek legezko irizpide guztiak betetzen dituela eta behar izanei erantzuten diela. Gainera, zuek ados egon zaitezke edo ez, baina gauza bat ziurra da. Planteatzen dena aldaketa bat da, osoko bilkura bateko akordio batena, gardentasun osoz, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Uribe de la Espey Anderea. Bueno, ya me perdonaréis, ya sé que no
parece bien que mezcle, pero es que para mí... Barkatu badakit ez dagoela ondo nahastea, baina nire ustez aurreko puntua eta hau lotuta daude, eta horregatik aurrekoan azaldu ditu zenbait gauza oraingorako ere balio dutenak. Lehenik eta behin argitzearren, egia da guk hitzez ez genuela esan Bildurentzako liberazioa. Guk esan genuen jarrera diskriminatzailea zela EH Bildurekiko. Beraz, ikusita dedikazio esklusibaren 1% ere ez lehituko zitzaiela, guk eskatutakoa betetzen ari da. Ez dut esan ez da ere, hau garrantzitsua ez denik Ibon, oso garrantzitsua da. Izan ere horri esker, gure udal taldearen egoera hobea izango da. Ez bakarrik amatasun baimenaren arira lehen aipatu dana, baizik eta lehendik arrastratzen egon garen egoera bat hobetuko da. Aprobetxatuko dut aukera, emendakinetik kanpo zera azaltzeko. Guk lehen aldeko bota eman dugu, eta eztabaida gehiago izaten nahi genuen osoko bilkura honetan proposamen ona iruditzen zaigulako, hori bai, ez gaude ados guztiarekin. Ados gaude bai, esate baterako, zinegotzien ordainsaria jaizarekin, zalantzarik gabe, ez gaude ados dieten topea kentzearekin, uste dugu topea mantendu behar dela. Egia da, egoera puntual batzutan gainditzen dela tope hori, guri ere pasatu zaigu, baina uste dut ekidin aldela eta banaketa orekatuagoa egin behar dela zinegotzien artean. Zinegotzien ordainsarien kontuaz gain, esan dut bai ados nagoela, baina uste dugu hau aurrerago ere landu dezakegula. Ez geratzea osoko bilkurako emendakin gisa, baizik eta mai baten inguruan biltzea hitz egiteko. Gainera aukera bat izan daiteke, getxoekin ezen akordioa ez arituko garelez, beste kasu batzu ez ere hitz egin dezakegu ez da. Aurrezten dugu beste leku batzuetan, hemen ere bai. Bestalde uste dugu elkarrekin getxoren egoera konkretu honekin erakutsi da batzuetan dedikazio esklusiben kontua zuzen daitekeela. Izan ere kasu batzuetan, matasun baimena baten edo osasun baja baten kasuan, badaudela talde batzuk batez ere txikienak, egoera txarran geratzen direnak. Esate baterako gure kasuan, langile tekniko bakarra daukagu eta dedikazio esklusiboan egonda orain ez dagoen pertsona bat ordezkatzea oso zaila da. Bestalde, EH Bilduk aibatutako emendakin horri dagokionez, langile teknikoen soldataren kontuarekin bat gatoz, esate baterako zinegotzi gisa gabiltzan pertsonok dedikazio esklusiboa izan arren ordutegi malgutasuna daukagu eta teknikari horiek gure ordutegira moldatu behar dute haiena. Eta oroar ados gaude beste akordio baten esan genuelako, baina klaro, guztiarekin lagundu behar gaituzte, emozioekin, legeriarekin, izugarrizko lana egin behar dute, gero guk hemen gure lana egin izateko, eta horregatik uste dugu gehiago kobratu behar dutela, eta udalean gauza bera egiten duten teknikarien lan bera izan behar dutela. Edo begira, enpresa pribatu batean subkontrata bat dagoenean eta daudenean bi pertsona lan berdina egiten, soldata bera egon behar da, ezta? Beraz, kasu honetan ere gauza bera egitearen alde gaude. Bukatzeko esan beharra dugu guretzat desoreka bat zegoen eta uste dugu honekin oreka lortzen dugula oposizioko kideek ere lanaren kontrol hobea egingo dutelako eta guk gure alderditik oraingo baliabideak aprobetxatuko ditugu hobeto lan egiteko Getxostarren alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Andrea, mi esker. Bueno, como se ha dicho... Esan dudan bezala, eta aurreko puntuaren zentzu berean, akordio honek 21 zinegotzi hartzen ditu barne, 25etik, eta akordio honetara heldu da gobernu taldeak egindako proposamen baten ondorioz. Hala, abagune momentu bat da, eta horrela eskabideak bideratu ahal ditugu. Hala, Alderdi Popularrak eskaera batzuk egin dizkigu, eta bestalde Elkarrekin Podemosek beste eskaera batzuk egin dizkigu. Hala, oposizioko taldeak dira, bere premiak azaldu dizkigute, eta gobernu taldea saiatu da akordioarekin horiek ebazten. Horrela, barne antolakuntza eta oposizioaren lana erraztu nahi izan dira. Aipatu beharra dago gobernu taldeko taldeok, bai AJak, bai PSEek ez ditugula liberazioak handitzen. Ez zenbatekoan,
ez horren kopuruan. Hala, EH Bilduk emendakin bat aurkeztu du puntu honetan eta proposatzen du bikoiztea askatutako udalbatzako kideak eta guretzat ez dator bat. Hala, udaltalde guztien akordioa ez da onartu, beste liberazio bat eskaintzen zaio 150ean eta batzordean esan bezala esan du kanbalatzeak ez dituztela babestuko. Eta orain ona dator eta beste liberatu bat eskatzen du bere taldearentzat jardunaldi osoan. Gero, proposamen bat irakurriko dute eta esaten dute ez dugu nahi eta ez dugu erabiliko. Hala eta guztiz ere plenora etortzen dira eta proposamen desberdina egiten dute. Soilik hobetzen du EH Bilduren egoera bere liberatuak bikoiztuz, baina oso ondo dakigu zein den EH Bilduren estiloa. Badakigu nola gobernatzen duten, adibideak ditugu Durangon eta Galdakaon, adibidez, iragarri dute, argitaratu dute eta ohartarazi dute, murriztuko dituztela ordainsariak, zinegotzien ordainsariak, baina ez dute esaten, adibidez Galdakaon, 25% handitu dutela 3tik, Laura pasa dira, adibidez, gobernu taldean daude Elkarrekin Podemosekin Durangon, eta kasu horretan bikoiztu bituzte liberatuak 3tik 6ra. Hala, 2015ean liberatuen kopurua zen gobernu taldean. PSek eta EJk osatzen zuten gobernu taldea eta liberatu horik zituzten garai hartan. Gainera, ez dituzte kopuru ekonomikoak murriztu. Galdakaoren kasuan, berdin-berdin geratzen gara, baina Durangoren kasuan, kostuak 18% areagotzen dira. Beraz, oso ondo dakigu zein den EH Bilduren jarduteko modua eta estiloa. Esan nahi dut akordio desberdinak planteatu ditugula, bai Getxon, bai Galdakaon, bai Durangon. Zilegi dira horiek guztiak eta zilegi dira baldin eta gehiengo absolutuak onartzen baditu osoko bilkura batean, baina zuen hitza ez da bidezkoa. Gure ustez zuen hitza demagogia da eta hori badirela benetazko egitateak. Mi esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bien, paso a la lectura de la enmienda. Bai, emendakina irakurriko dut. El Grupo Municipal presenta la siguiente propuesta de sustitución al punto 4 del orden del día del Pleno de enero de 2022. Justificación. La presente propuesta pretende adecuar las liberaciones de cargos públicos a los resultados obtenidos en las urnas y la representación que cada grupo municipal tiene en el Pleno. Entendemos que eso es un mejor reflejo de la realidad obtenida de las urnas y que la distribución de recursos disponibles se realiza de manera más justa y democrática. Se entiende que la alcaldía debe tener una liberación a jornada completa, por lo que atendiendo a lo dispuesto en la legislación vigente quedan un total de 14 cargos públicos con dedicación completa por distribuir. Por efecto de los ajustes decimales se obtiene un total de 14 liberaciones en lugar de 15, lo que supone un ahorro para las arcas municipales añadido a la modificación salarial propuesta. Por otro lado, se modifican los sueldos asignados a los corporativos con dedicación total o parcial para ajustarlos a la realidad social y se propone una reducción aproximada del 20% en general. En el caso de los corporativos liberados, la reducción es inferior al 20% con el objetivo de que, en todo caso, el salario de los... Liberatutako udalbatzako kiden kasuan murrizketa 20% beherakoa da. Hautetzien soldata aholkularien soldata baino handiagoa izan dadin. Izan ere batzuk herriaren borondatearen ondorio dira eta beste batzuk alderdi politikoen borondatearen ondorio. Kendu egin da soldata bereizketa artifizialak gobernu lana edo boseramailea den zinegotziaren eta gobernu lanik gabeko eta boseramaile ez den zinegotziaren arte. Erantzukizun plus esarri da kudeak eta erantzukizuna duten zinegotzientzat. 120ko beherapena izanen dute ezarritako dietek. Udalkideen soldatak bezala legealdi osoan ez dira aldatuko. Urteko 12.000 euroko muga kendu da. Izan ere egiaztatu da zinegotziek inolako dedikaziorik gabe egin behar duten lanerako ez dela nahikoa. Eta muga hori nahierara mugatzen da oposiziorako. Gainera muga hori dela eta udalbatzak esku hartzen du udaltaldek beren burua antolatzeko duten ahalmenean. Del Pleno, en la capacidad de autoorganización de los diferentes grupos municipales. Erabaki proposamena. Bat, 2019ko ekainaren 28ko osoko bilkuran hartutako 97 erabakiaren lehenengo idatz zatia aldatzea. Honela geratuko litzateke. Lehena, dedikazio osoa edo partziala duten zinegotzien kopurua eta banaketa honakoa izanen da. Kargua alkatetza koefizientea bat, liberazioa bat 100%.
Ordezkaritza handieneko udal taldea. 11 zinegotzi kasu honetan, esleipen koefiziente proporzionala 6,6 eta 6 liberazio izango lirateke 100% dedikazioan. Ordezkaritza handieneko bigarren udal taldea 5 zinegotzi koefizientea 2,8 eta 2 zinegotzi izango lirateke dedikazioaren 100% eta zinegotzi bat dedikazioaren 50%. Ordezkaritza handieneko hirugarren udal taldea 4 zinegotzi kasu honetan. Koefizientea da 2,24 eta 2 zinegotzi izango lirateke 100% dedikazioan. Ordezkaritza handieneko laugarren udal taldea 3 zinegotzi koefizientea da 1,78 eta zinegotzi bat izango lukete 100% eta beste bat 150% dedikazioan. 5. udal taldea 2 zinegotzikoa da eta 1,10 izango litzateke koefizientea eta bat egongo litzateke 100% dedikazioan. Eta dedikazioa duten pertsona korporatiboak izango lirateke 14 zinegotzi dedikazio osoarekin. Oharra, alkatetzari dedikazio osoa esleitu zaio eta gainerako udalkideak 15 arte osoko bilkuran lortutako ordezkaritzaren proportzioan banatu dira. Banaketan, liberazio ertainen bidez eginda. Beraz, 2,24ko esleipenak lanaldi osoko 2 liberazio eragiten ditu eta 2,8ko esleipenak lanaldi osoko 2 liberazio eta lanaldi erdiko bat. Dedikazio esklusiboak 2 zatitan bana daitezke 150%an udaltaldeek alaskatzen badute ordainsarien egokitzapenarekin. Ez da desberdintasunik izanen bozeramaile gizaritzen diren zinegotzien ordainsarien eta egiten ez duten zinegotzien artean. Erantzukizun plusa, soldatak gordinaren 100%aren baliokidea izango da eta hori esleitu ahalko zaila kudeak eta erantzukizuna duten zinegotziei alkateari izan ezik. Dedikazio esklusibo edo partzialean betetzen diren karguak eta esleitutako ordainsariak baon iragarki olean eta udalaren web orrian argitaratuko dira. Beren eginkizunak dedikazio oso eta partzialean betetzen dituzten karguek ezin izanen dute inolako dietari jaso udalaren edo haren administrazio instituzionalaren organoetara joateagatik. Dedikazio partzialeko araubidean egiten diren karguek gutxieneko dedikazioa eskatzen dute, hau da, udal langileen urteko lanaldi normalizatuaren erdia. Bigarren, udalbatzako kideen ordainsariak esleitzea dedikazio esklusibo eta edo partzialekoak honela. Alkatetza, gordina, 66.402,72 euro. Zinegotzia, kudeak eta erantzukizunik gabekoak, 50.000 euro. Ordainsari horiek ezin izanen dute inolako egoerarik izan legegintzaldian. Zenbateko horietan ez da sartzen kasuan kasuko 3 urtekoen zenbatekoa. 3. Udalbatzako kideen bilkuretan dedikazio esklusibo edo partzialek ez duten udalbatzako kideen bilkuretara joateagatiko dietak ezartzea. Dagokien PFS-taren atxikipenari lotuta daudenak. Osoko bilkura arrunta 646 euro. Esoiko osoko bilkura 203 euro. Informazio batzordea 91,28 euro. Tokiko gobernu batzordea 142,23. Ordezkaritza batzordea 91,28. Bigarrena ezabatua, hirugarrena lehenaldi osoan etengabe aldatzen ez diren dietak eta laugarrena ezabatua. Osoko bilkuraren 2019ko ekainaren 28ko erabakiko puntu hauek ez dira aldatuko. Eta orain, defendatu aurretik, gure jarrera defendatu aurretik eta batzuei azaldu aurretik gauzak nola irakurri behar diren, gustatuko litzaidake EAJaren bozeramaileari bere hitzak zuzentzeko eskatzea. Hala, lehen esan du, nahazten ditudala puntuak eta gustatuko litzaidake gogoraraztea EAJako bozeramaileak azaldu duela 3. puntua eta baterako akordio baten emaitza dela azaldu duela eta Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak ere bai. Beraz, nik ez ditut puntuak aldatu, nahaztu. Baina, guazen beste gogoeta batzuk egitera. Legezkotasuna aipatu da eta aprobetxatuko dut esateko lehen astu zaidan gauza bat esateko legezkotasuna, bai, baina kasu honetan ez dago legezkotasunik. Hala, legezkotasunak aukera ematen du akordioa hartzeko, baina guk proposatutakoa ere har genezake. Hala, Eudelek ordainsari proposamenak egiten ditu, baina ez dira bete beharrak. Gogorarazi beharko genuke txosten bat sinatu zela eta gogorarazi beharko genuke 3. puntuan txosten bat sinatu dela. Hala, arduradun politikoak sinatu du txosten hori. Arduradun politikoa da eta hemen dago gaur eta bertan esaten da tokiko araubideren legeak azartzen duela karguen ordainsariak eta ezaugarriak eventualak direnen kasu honetan, osoko bilkurak esartzen dituela eta soilik aldatu ahal direla, baldin eta udal aurrekontuak onartuko badira. Eta, dakigun bezala, ez da kasu hori. Hori esandakoan, badaude gauza batzuk ulertzen ditugunak, eta bai, gure politikaren interpretazioa oso desberdina da, baina guri, ez zaigu ondo iruditzen, esa equiparación de políticos y funcionarios. Si quieres ser funcionario, es algo que llega a ser oposiciones y
berdintzea karguak eta kargu politikoak eta bestelako langileak. Politikan lan egin nahi duenak aurkeztu besterik ez du egin behar, baina oposizioak egin gabe ezin dugu baldintza berberak eskatu. Hala, oso zaila da zuentzat ulertzea guk ez esatea gure eskubidea dela bi askatu izatea eta erdiari ezetz esatea. Bai, uler dezakegu zuentzat zaila izatea ulertzea eta lehen esan dugu eskubideak ez dira edonala lortzen. Gure irizpidea zein da, gure irizpidea hau da. Logikoena da banaketa proportzionala egitea kargu publikoen kasuan emaitzen arabera. Eta hori egin dugu, hala, banaketa proportzionalaren arabera, bi tokatzen zaizkigu, besterik gabe, lau zinegotzi ditugulako. Eta momentu batean, idazkariak esan zuen bi izan behar genituela 2011an, bat eta erdi izan behar genuen 2015an, eta orain justifikatzen du bat izan behar dugula. Beraz, irizpidea desberdina da, eta bai, erdi hori ematen diguzue eta akordio hori baldintzako betzeko ezarri dela esaten duzu, eta baldintzak hobetu nahi badituzue, agian jarriko sineten harremanetan oposizioarekin, eta egia esaten badugu, Elkarrekin Podemosekin hitz egin duzue, eta Alderdi Popularrarekin hitz egin duzue, baina gure kasuan adibidez, EAJko bozeramaileak eta alkate ordeak zer egin zuen. Sartu zen gure bulegora eta esan zigun akordioa zela 150ko dedikazioa batea. Eta hori bada benetan negoziatzea, norbaitek egiazta dezala. Gauzak oso simpleak dira. Zuen akordioa zilegi da, baina gurea ere bai. Zilegi da ere bai gurea, oso simplea da. Eta bai, guk esaten dugu pasteleoa dela akordio hau, horiek dira gure hitzak eta berresten ditugu gure hitzak. Oso kezkatuta zeundeten gure baldintzekin, baina ez dakigu zergatik hartu zenuten 2019ko akordioa. Oso kezkatuta zeundeten amatasun baimenarekin, Elkarrekin Podemosek hartutako amatasun baimenarekin. Oso kezkatuta zeundeten horrekin guztiarekin, baina ez zenuten egin beharrekoa egin orain dela 3 hilabete. Zergatik hasten da egin beharreko guztia Alderdi Popularreko bozeramaileak eskatzen duenean, bozeramaile izateko batzar nagusietan. Hala, beste soldata bat aukeratu du eta beste aholkulari bat ematen zaio Alderdi Popularrari. Zergatik hasten da dana horrela, datuak hor daude. Eta hori da gertatutakoa, populismoa egiten dugula esan duzu eta gauza asko leporatu dizkiguzu, Baina oso erraza da ulertzea, oso ulerterraza da. Zergatik esaten dugun bi merezi ditugula. 4 zinegotzi lortu genituen. 2 izango bagenitu, bat izan beharko genuke, 3 izango bagenitu, bat eta erdi izango genuke, eta 11 izango bagenitu, 6 izango genituzke, baina 4 lortu genituen 4 zinegotzi eta erraza da. Esaten duzue matematika dela, lehenik eta behin irakurri behar duzue eta gero matematikak egin. 3ko erregelak egin besterik ez duzu egin behar. Ni letretakoa naiz eta lortu dut egitea. Hala, EAJko bozeramaileak esan du, saritu behar dela erantzukizuna. Eta bukatzera noa, bai, eta guk ez dugula erantzukizunik izan, ez du irakurri edo irakurri badu, agian begiek ez zioten usten ondo irakurtzen. Jartzen du, erantzukizun plusa 100%koa izango dela, eta horrek esan nahi du kudeak eta aitortzen dela. Eta benetan esan behar dut, 50.000 euroko soldatarekin inork ez duela arazorik izango erosketak egiteko. Eskerrik asko, Andrade jauna, zeure atzen da. Eskerrik asko alkate anderea, lehen esan bezala, EH Bildu oker dabilela, uste dugu ala, gobernu taldeak eta oposizioa gehiengoko akordio bat lortu dute, eta eskertu behar diogu gobernu taldeari, emendakin honek ez dauka zentzurik, ala, mozioen esaten den bezala, ez dira desberdindu nahi, atasa desberdinak eta ez dauka zentzurik, gobernatzen duenak eta bozeramailetza duenak beste lan bat dauka, eta soldatak bat etorri behar dira. Gu ados gaude, agian murriztu beharko lirateke. Baina, erantzukizuna badago, Getxo bezalako udal batean diru asko mugitzen da, eta herritar asko daude Getxon. Getxo lan handia egin behar da, beste udal batzuekin alderatuta, eta hori ekonomian islatu behar da. Beraz, ez gaude ados emendakinarekin, eta gobernu taldearen proposamenaren alde bozkatuko dugu, eta esan bezala EH Bildu oso oker dabil goiz osoan zehar aurkeztutako gauza guztiekin. Mila esker. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eskerrik asko. Bueno, aurreko puntuarekin jarraituz, proposamina egin duen zinegotziak aurkeztu den bezala, udalbatzeko kideen liberazioei dagokinez, osoko bilkuraren gehiengo zabala duen akordio politiko baten aurrean gaude, 21 boto alde eta kontrako 4. Kostuak ez du aldaketarik izan, indarrean dagoen akordioarekiko legegintzaldiaren hasieratik. Oposizioko taldei
bakarrik eragiten die. Udal gobernuak proposamen honekin oraingo eskaera zehatzei ezik oposizioko taldeak Bilduk ere. Legegintzaldian behin eta berriz egindako aldarrikapenei ere erantzuten die, baina dirudienez Bilduri orain ez datorkio ondo. Orain arte, liberazioak honakoak ziren, 3 Alderdi Popularra, bat Bildu eta erdia Elkarrekin Podemos. Eta akordiorekin honakoak dira, Alderdi Popularra 2, Bildu bat erdi eta Elkarrekin Podemos bat. Bildu taldeak puntu honetan aurkeztutako zuzenketari dagokionez, berriz ere ahaztu du 2 udal taldeek, hau da, EAJak eta PSE Euskadiko Ezkerrak osatzen dutela gobernu batzordea. Hala, udalbatzako kideek eta korporatiboek alkateren esku uzten dituztela gobernu eskumena, jakina udalaren eta udalerriaren funtzionamendurako funtsezko zereginak dira horiek. Eta oposizio politikoan aritzea baino dedikazio handiagoa behar dute lan horiek. Oposizioko 3 taldeek ez dute Jaurlaritzaren edo gobernuaren kasunetan eskumenik. Deigarria da gainera Bilduk interesa duela liberatutako zinegotzien kopurua bikoizteko. Eta aldi berean liberatu gabeko zinegotziek asistentzia dietetan jaso dezaketen 12.000 euroko muga ezabatzeko egin duen adierazpena. Hau da, proposatzen du diru-sarrera gehiago lortzea dedikaziorik ez duten zinegotziengatik. Hori da Bilduren zinegotziaren kasua. Eta gero, horrez gain argibide bat eman nahiko nuke zerbait esan da aurreko puntuan eta nahastu da kontzeptu bat, eta bozeramaileak hori esan nahi zuen. Funtsean, nahastu dira zenbait gauza. Nahastu da langile ebentualen kasua eta zinegotzien egoera. Hala, langileek eskubide batzuk dituzte eta guk beste batzuk ditugu. Hala, langileek ezgaitasunerako eta ordezkapenerako eskubidea dute, noski, baina udalbatzako kideok eta gainera amatasun baimenen kasuan, ezgaitasuna eta edo ezintasuna eta amatasun baimena ez dira gauza bera, eta legea jasotzen ditu kasu horiek eta aldi baterako ezintasuna ez da jasotzen amatasun baimenak goza daiteke eta pila daiteke eta boska eskuordetu ahal zaio beste kideari eta hori egin izan da pleno honetan. Baina, konponbide bat ezarri behar da eta hori taldeak erabaki behar du eta aurretiaz hitz egin da horren inguruan eta puntu honetan hori egin behar da. Hau da, bozeramaile lana pasatzen zaio beste ordezkoari, beste zinegotziari. Amatasun baimena behar bezala estalita dago. Isiltasuna eskatuko dizut. Parece que Bildu tiene una falta de entendimiento. Ematen du, ez dela ulertzen, langileak eta zinegotziak nahazten direlako, eta ematen du hor dagoela gakoa, eta hor dagoela arazoa, eta horregatik ez duela ulertzen Bildu, baina nik uste dut oso argi dagoela, mi esker. Beraz, enmendakinaren edo zuzenketaren bozketara pasatuko gara. Zuzenketaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta orain proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Bildu. Honekin batera, 5. puntura pasatuko ginateke, agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordaren proposamena hau da. Bat, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioen arabera zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea. Udala bidegabea beratzea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan. Hor jartzen dau zehaztasuna guztira bidez 54.310,32 €. Faktura horiek onartzea eta horretarako agintzari sozial kooperatibaren aldeko 54.310,32 € obligazioa xedatzea eta aitortzea.
Beraz, Uriarte jauna. Bai, eskate, Andrea. Bueno, puntu hau, 2017-2021 aldiko eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzuari buruzkoa da. Agintzari kooperatibak administrazio kontratua bidez emandakoa. Kontratua 2021 garreneko azaroan amaitzen zen. Arduradunak 2021 garreneko abuztuan hasi zuen kontratu berriaren administrazio izapidetzea. Baina irailean kontratazio arloko errekurtso berezi bat aurkeztu zen. Eta tramitazioa etenda geratu zen. Gainera, oharkaren ebazpenean partzialki baiezten da errekurtso hori. Eta bertan bera uzten da kontratazio prozedura. Horregatik, zerbitzua, oinarrizko zerbitzua dena, esleitu gabeko kontraturik gabe eman da. Eta 2021ko azaroko eta abenduko fakturak ekarri dira osoko bilkurak onar ditzak. Eskerrik asko. Uribe, norbaitek hitza hartu behar du? Ez? Ez. Inorrek, beraz bozketara pasatuko ginateke, bozketaren aldeko proposamena, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz, onartua geratzen da proposamena eta antolakuntza eta kontuen atalera pasatuko gara, 6. puntura, Eduardo Andrade Aurrekoetxea korporatiboak egindako dedikazio esklusiboaren ukoaren berri ematea. Batzordearen proposamena, hau da, zinegutzi eskuordearen 2021ko abenduaren 29ko 2021 ebazpenen berri izatea. Horren bidez, ebatzi da Eduardo Andrade Aurrekoetxea korporatiboak 2021ko abenduaren 31tik aurrera egindako dedikazio esklusiboaren ukoaren berri izatea. Bai, Eiburen Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en esta ocasión... Kasu honetan, muy rápidamente, labur, ya he indicado en el punto cuarto... laugarren puntuan azaldu duan bezala, uko egiten du Eduardo Andrade Aurrekoetxeak eta uko egite horri esker, beste doikuntza batzuk egin dira dedikazioi dagokienez laugarren puntuan. Besterik gabe. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza, bai, Rodríguez jauna. Sí, ya que esto está unido al... Bai, hau lotuta dago 3. eta 4. puntuekin eta horregatik gauza batzuk argituko ditugu. Lehen ahaztu zait. Gauza batzuk ahazten zaizkigu, naiz eta Alderdi Popularreko taldeak esaten duen ez dio Alderdi Sozialistari erantzun. Ez nekien nola erantzun. Galdakao eta Durango aipatu ditu, batzuei berdin zaie, non izan zinegotzi, baina gu hemen gaude, hemen gara zinegotziak, beraz, hemen gertatzen den aztertzen dugu. Hala, EAJko bozeramaileak ez du gure proposamena ulertu, baina oso ondo aldatu dugu. Gauza bat dira eskubideak eta beste gauza bat da nola lortzen diren eta niri zaizkit pasteleoak gustatzen. Hala, ordezkaritza proportzionalean 2 tokatzen zaizkigu eta ordezkaritza berarekin 2 genituen 2011an, beraz hori dagokigu. Hala, lotsagarria izan da esandakoa. Lotsagarria da esandakoa amatasun baimenaren inguruan. Guk ez dugu hori aipatu, hala? Gobernu taldeko kide bat da, guk baimena aipatu dugu, ez baja, baina gustatuko litzaidake gogoraraztea, borondatea egongo balitz, hori konpontzeko 2015-2016 legegintzaldi aldian, baimendutako kopuruan ditu zen, eta oso gauza simple bat gertatzen zen. Hala, udal idazkariak bermatzen zuen irizpide hori. Hala, erantzukizuna zuten, zinegotziak aukera zuten liberazio erdia lortzeko eta horrela nengoen ni. Hala, benetan borondatea egongo balitz aurregiteko egoera horri eta emakumearen aurkako desberdintasun egoera ebasteko amatasun baimena eskatzerakoan antzeko konponbide bat bilatuko zenuten eta ez 3 hilabete beranduago Alderdi Popularrari ondo datorkionean, 12.000 euroko muga aipatu da eta guk gehiago gastatu nahi dugula, ez. Guk nahi duguna da ordainsariak murriztea. Are gehiago nahi dugu, baina emendakin horretan aurkeztu nahi genuen eta jaso nahi genuen dietak
murriztea. Goizen araberako edo egun erdien araberako dieta jasotzea proposatu nahi genuen. Adibidez, bilerak 15 minutu irauten badu, dieta bat jasotzea proposatzen genuen, baina hori egiten badugu, bilera desberdinak egingo dituzuela, pentsatzen genuen kontua delako dirua irabaztea, baina oso simplea da kalkulatzea. Hala, matematikak badakizkizue, jakingo duzue, ordezkaritza zehatza duela EH Bilduk, eta nola banatzen den EH Bilduren ordezkaritza batzordeetan. Hori oso erraza da kalkulatzea, eta jakingo duzue, sistematikoki beti gainditzen dela muga, ezoiko plenorik gabe. 11 pleno urtean, gehi aurrekontuen ezoiko plenoa, gehi batzordeak sistematikoki muga gainditzen da. Eta hori ez da bidezkoa, bidegabea da. Bai, aipatu nauzu, eta nik muga gainditu dut. Hala, azaroko batzordeengatik eta abenduko batzordeengatik ez dut ezer kobratu, baina joan naiz. Ahal izan dudanean joan naiz, eta nire kideak ordezteko joan naiz eta ez dut kobratu nahi izan. Hori ez da gure motivazioa, agian beste batzuena bai bada, baina ez da gurea. Dirua kobratzea ez da gure motivazioa. Argi dagoena hauze da. Badago zerbait konbentzitzen ez gaituena. Gobernuko alderdiak mugak jartzen dizkio oposizioko taldeari eta Alderdi Popularreko bozeramaileak zerbait esan du. Hala, barkatu EAJkoak zerbait esan du, eta bai, bozeramailea orain Karolina da, eta guretza lotsagarria da. Lotsagarria da orain bozeramailea Karolina izatea, bai, adierazpen asko egiten dira, emakumearen alde, baina guretzat lotsagarria da, borondatea dagoenan aldelako. Eta hemen, zera esan da, Alderdi Popularrak uko egin du, eta horri esker egin ahal izan da. Ez hori Alderdi Popularraren uko egiteak ez du hori ahalbidetzen. Hala, liberazio erdi gehiago eman zaio Elkarrekin Podemosi, eta hori egin ahal izan da, gobernu taldeak hori erabaki duelako. Hala, proposamen bat egiten dute, erdiak entzen diote EAJari, 10 dituelako, 2 erdiak dira, 11 zinegotzirekin, EAJak liberatutako 10 ditu 11-tik eta 2 erdia dute adibidez. Edo Alderdi Sozialistak bat eta erdi dauka 3-tik. Eta zer behar da? Borondatea behar da horretarako, eta horretaz ari gara, borondatea behar da, politika horrela ulertzeko, hori da kontua, ordainsariak nola ulertzen diren eta nola ulertzen den antolakuntza. Legezkotasuna aipa dezakegu argudio bezala. Legezkotasunak aukera batzuk ematen ditu eta beste batzuk ukatzen ditu. Baina interpretazioak egin daitezke, eta historian adibide asko daude. Gehiengoarekin hartutako akordio guztiak ez dira zilegi, ez da zintzoak ere, gehienak, edo akordio gehienek ez dute zilegitasuna, ez da zintzotasuna ere bermatzen. Hori beste leku batetik dator, bestela lortzen da, eta hauza guztiak guretzat pasteleo bat da. Zuen kezka izango balitz hori, benetan, hau da, zuen kezka izango balitz oposizioaren egoera, hori kontuan hartuko zenuketen 2015an edo 2011an, eta esen duten egin, mila esker. Es que yo creo que ha hecho alusiones a todos los partidos. Nik uste alderdi guztiek egin dela alusioa, ez niri. Eta, bueno, ni zinegotzi izan naiz beste udalerri baten, baina ez naiz nahaztu, gogoratuko dizut beste udalerri batean zinegotzi izan nintzela alderdiak eskatuta. Izan ere garaiatan, bazegoen banda terrorista bat zinegotziak hiltzen zituena. Hori bezain erraza da. Talde terrorista hark zinegotziak hiltzen zituen, eta alderdi askotan zailtasunak genituen listak betetzeko. Zurian bintzatez. Perdón, claro, es que yo ahora tengo una duda. Alusiones personales hemen ez dira egon. Quiero una aclaración. Sí ha habido una alusión personal, que te la digo. Quiero una aclaración. Bai, bueno, nik argitzea nahi dut, izan ere. Beste osoko bilkura batzuetan alusioengatik hitzarte askatzen dugu, baina, bueno, momentu honetan zer gertatu da. Nire alderdiari alusio egin zaiola 2011aren arira, oraintxe bertan. 2011garren urteko egoera bati alusio egin zaio. Eta nik zerbait azaldu nahi dut. 2011an Aralar zen nire alderdia, eta 2011an etatzegoen. Ja? Vale. Beste norbaitek hitza? Ez. Bai. Uriarte jauna. Se ha hecho con los acuerdos que se traen hoy,
gaur ekarritako akordioen sedea zein zen? Ba, orekarik handiena mantentzea oposizioko alderdietarako ere bai. Berriro diot, udalbatzan dauden 15 liberazioei erreparatuz gero badaudela interpretazio juridiko batzuk bai ez diotenak egin daitekenak, baina osoko bilkura honetan kontutan izan da gehiago konputatzen dira liberazioak, zifrendantza dagoela, ba 15era heltzen gara, alkate Andrea barne hartuta. Gobernu taldeak zer egin du? Ba bestelako behar izanak agertu dira legegintzaldian zehar eta saiatu gara antolatzen eta errastasunak ematen oposizioari bakoitzaren autoerrealizazio ahalmenen baitan berriro antolatzeko. Baina benetan deitoragarria da Bildu akusatzen ibiltzea, ideologiai, alderdiei, beti indignatzen ibiltzea. Horrela politikan ez dugu aurrera egingo eta EH Bildu osoko bilkura honen akordioetatik kanpo geratuko gara. Kontutan izan da, udalbatza honen 85% barne dugula momentu honetan, eta Bildu kanpo, desprezioz, desberdina den ideologia ororen kontrari da etengabe Bildu, arlo askotan. Horrela, alderdi horrek ez du lortuko programa politikoa defendatzea. Pena da benetan, pena da. Pena da, ez duzulako gobernatzen, pena da bai. Bueno, pasatuko gara 7. puntura. Hainbat ebazpen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpeneren jakitun geratzea eta bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta kopurua. Zortzigarrena, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da kreditu transferentzien erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekaz jakitun geratzea. Eta bertan zerrendatzen dire ebazpenak eta kopurua. 9. Finantza iraunkortasunaren 1/2022ko zenbakidun txostenaren berri ematea, aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz 2020ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2021ko denboraldian gastu orokorretarako erabiltzea dela eta, hau da, lehenengo, 2., 3. eta 4. hilerokoak. Batzordearen proposamena da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urtarrilaren 10ko 1/22 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2021an lehenengo, 2., 3. eta 4. hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 2. 1/22 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Eta mozioen eta interpelazioetara sartu baino lehen eten alditxu bat egingo dugu, bai? Lehioak eta zabalduko ditugu. Eta goldatuko gara. Egingo dugu 10 minututxuko eten alditxua. 11 eta 5, 11 eta 4 denetan puntu hasten gara.
Bueno, hasiko gara. Bai? Bueno, mozioen atalean sartuko gara. 10. puntua dugu, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Labanzada parkeko argiztapena. Elorza jauna. Buenos días, muchas gracias. Egunon guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea. Mozio irakurriko dut. Udal jardueraren erantzukizunen artean, zalantzarik gabe, gure udalerriaren alderdi guztien egoera dago. Besteak beste, bide, parke, plaza eta barren argiztapena. Era berean, herritarrek egiten dizkiguten kezak eta iradokizunak entzun behar ditugu. Eta organo eskudunari helarazi behar dizkiogu. Izan ere, azken batean, gu garaien ordezkariak eta herritar guztion udalerria zaintzeko eta mantentzeko ardura dugunak. Gaur Udal Talde Popularrak Labanzada edo Lezama Legizamon izeneko parkaren egoera azpimarratu nahi du. Eta zehazkiago Algorta etorbidearen, Lezama Legizamon jauregiaren eta Atzeko Landeta kalearen artean dagoen zuhaiztiaren egoera. Inguruko egoiarren keza batzu jaso ditugu, parke horretan argirik ez dagoela esanez. Eta hala egiaztatu dugu bertatik bertara. Parkearen argiztapen falta dela eta paseatzeko ere erabiltzen da, eta ilunabarrean konfiantzarik ematen ez duen leku bilakatzen da. Egoiarrei beldurra eragiten die eta beraz ez dira hara joaten. Azken batean ilunabarra heltzen denean, herritarrek arriskutsutzat eta segurtasunik gabekotzat hartzen duten eremua da. Ez dugu uste gertaera triste baten zain egon behar dugunik errealitate horri irtenbidea emateko. Horregatik, gobernu taldeari eskatzen diogu lehenbailen konpon dezala arazo hori, inguruko biztanleek helarazi diguten kezkari erantzunez. Horregatik guztiagatik Udal Talde Popularrak erabaki proposamen hau aurkeztu du. Lehenengoa, argiztapen sistema eraginkorra eta nahikoa ezartzea, Labanzada edo Lezama Legizamon deritzon parkeko erabiltzaileen lasaitasuna eta segurtasuna bermatzeko. Bigarrena, udal komunikabidetan horren berri ematea. Lehenik eta behin, osoko bilkura honetara, parke honetan dugun arazo hau ekarri dugu, baina horrek ez du esan nahi udalerri berean ez dagoela beste eremurik, arazo bera edo handiagoa ez duenik. Baina, horiek ere eramango ditugu batzarretara, batzordeetara, osoko bilkurara, eta bar. Berriro diogu, Labanzada Lezama Legizamon parkea oso ilun dagoela, eta bertatik jende gehiago ibiliko litzatekela argirik gehiago egonez gero. Nik uste dut inguruan bizi diren pertsona askok gauean txakurra ateratzen dutela edo beldurrez pasatzen dira beste pertsona batzuk eta askotan ez dira parketik igarotzen, inguratu egiten dute beldur direlako. Oso keza zuzena jaso ditugu inguruan bizi diren pertsonengandik eta in situ egiaztatu ahal izan dugu arrazoia dutela. Gure lehentasunetako bat izan behar da bizilagunen lasaitasuna. Ez dugu guk asmatu. Era berean, arbolak bera botatzeko afizioa dugunez, espero dugu aukera hau ez baliatzea arbolak bera botatzeko, ez da ere, hori ez baita irtenbidea. Azkeneko getxo txukunen, hau hain zuzen ere, egin zenean, ia barne hartu zuen, parke honen eremu limitrofe bat, eta ikusi ahal izan genuen bertatik igarotzen ziren pertsonak eta parte hartu zuten pertsonek azpimarratu zutela argi faltaren arazoa. Getxo txukunen erantzun zen, argiteria ordezkatuko zela eta bar, baina kasu honetan arazo da ez dagoela argirik parke horretan. Horregatik interesgarria litzateke argiteria sistema eraginkorra jartzea. Besterik gabe berriro diogu, ez dela oso eremu atsegina batez ere gauean, eta gainera udan, ostoaekin, arbolen ostoekin, ez da ezer ikusten gauetan. Horregatik bizilagunen keza honi erantzuteko eta konpontzeko eskatu nahi dizuegu, eta mozioan esan bezala ez gara ez beharren zain egon behar esku hartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
zuri berla Espidei Andrea. Eskerrik asko. Bueno, sobre la moción del Partido Popular... Bueno, Alderdi Popularraren mozioari dagokionez, iluminación deficiente, gure kasuan argiteria txarra diogula uste dugu, egon badago argiteria, baina ez da egokia. Eta bai, nik uste oro argiteria hobetu beharra dagoela gure udalerrian Labanzada parkaren inguruan, zuek esan bezala, baina beste eremu batzuetan ere bai. Eta baliteke beste kasu hotzietan arazoa larriagoa izatea, presazkoagoa. Esate baterako Santa Eugenia, Romon, Zubiletan, eta batez ere arrisku puntu horiek hartatu behar ditugu, emakumentzat arriskutsuak dira argiteria ez dutelako. Beraz, bai, on puntu horren alde egingo dugu, eta gainera uste dugu, honek aukera ematen digula, argiteria aldaketa hitz egiteko, eta argiteria iraunkorraren alde egiteko. Horrela efizienteagoak eta seguruagoak izango gara gure bizilagunentzat. Gogoratu baita ere, argiteria sistema adimendun eta eraginkorrak erabiltzeak kutsadura luminikoa murrizten duela. Egia da, aurrera pauso batzuk eman direla zentzu horretan, esate baterako argiteria publikoa eraberritu da, eraginkorrago bat jarri da, baina galdera da zer gehiago egin dezake udalerri honek 100% berdea izateko. Gainera, LED argiteria erabiltzeaz gain, argiteria adimenduna erabili dezakegu, jendea bertatik seguru mantentzeko eta iluntasuna ere murrizteko. Gainera, kontsumo energetikoa murriztuko dute, udalkutxetan dirua aurreztuko dugu, eta oro har helburu hau lortzeko inguru osasungarriagoak sortu behar ditugu, argiteria atseginagoa jarri, zerua bera ere ikusten usteko. Getxon, hiriguneaz gain, landaguneak ere baditugu, eta beraz, leku horietako argiteriari ere erreparatu behar zaio, ez bakarrik arriskua kontuan hartuta, baizik eta biodibertsitatea duten eremua direla kontuan hartuta. Zentzu horretan zer aipatu nahi dut hemen badago ekimen bat, el manifiesto Slow Light izenekoa, eta, bueno, estatuko zenbait udal gehitu zaizkio, etaren helburua da inguruak hobetzea argiaren bidez, hirigunean zein landagunetan. Horretarako gaueko espazioak lortzen dira, eta espazio horiek biodibertsitatea errespetatzen dute, eta protagonismo ematen diote gauari. Argiteria konkretu bat jarriz. Hori, gainera, 2030 hiri agendaren baitan sartzen da. Hiri hobeak lortzeko argiteriaren bitartez baitaren. Beraz, bai mozioaren alde egingo dugu, eta gogora dezagun, gainerako ere muei ere erreparatu behar diegula. Eskerrik asko. Aia jauna. Sí, muchas gracias. Bueno, el Partido Popular solicita mediante esta... Alderdi Popularrak mozionen bitartez zer askatzen du. Argiteria jartzeko Lezama Legizamon edo Labanzada parkean. Kasu honetan, egia da, parke horren kasuan oso argiztatuta ez dagoela, parke barrua behintzat, baina ez dugu uste arriskutsua edo insegurua denik. Hain zuzen ere, mapa hiri debekatuaren mapan, hemen egiten da, hirigintza saietik, genero ikuspegia kontutan hartuta, ez dago seinalatuta parke hori arriskutsu gisa. Dokumentu horretan ordea, 36. orrialdean, bai esaten da, argiteria ez dela gehiegizkoa izan behar gure udalerrian. Horregatik argiteria hobetzaz ari garenean, lehentasunezko ibilbidei erreparatzen diegu. Hoiek baitira ardatz nagusiak, auzoetara eramaten dutenak. Hala ere, egia da baita ere, zuek aipatutako parke honen kasuan, argi gutxi dagoela, duela denbora bat, riego automatikorako mekanismoa jarri zirela, eta berriro diot ez dugu uste parkea inseguru arriskutsua denik, eta argia jarriko dira beharrezkoa denean, baina bueno, horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko.
Bai, Masera Andrea. Bueno, antes de hablar de esta moción, me gustaría decir solo una frase. Bueno, mozio honetan sartu aurretik, zerbait esan nahi dut entzun dudan gauza baten harira. Berdintasuna eta solidaritatea emakumeenganakoak egitatekin eta egunero erakusten dira. Eta ez martxoaren 8an, txapita edo lazu bat jarrita zaztu mesedez. Orain bai? Egia da, argiaztapen gehiago jarri behar dela herriko gune ilunetan. Kalean ematen diren zorigabetzeko ekintza asko edo gehienak toki ilunetan gertatzen dira. Hortik dator gune beltza izena, emakumeen kontrako erasoak gertatzen diren edo horretarako arriskua duten tokiei erreferentzia egiten diena, bereziki. Hala ere, aipatu nahiko genuke, La Avanzada parkeaz gain, hainbat direla argiztapena behar duten zonaldeak, herriko lurpeko pasabide eta tunelak, Aingeruaren etorbidea, Andramariko Elizaren inguruak, 2009an hiri debekatuen mapa osatu zen Getxon, argitu beharreko zonaldeak seinalatuz. Tamalez, mapa horietan bildutako toki askok egoera berean jarraitzen dute, eta beraz, arriskulekuak dira egun ere herritarrontzat. Mozio honen inguruko interbentzioa aprobetxatuko nahiko genuke udal gobernuari eskatzeko 2009an egindako mapa hori eguneratzeko eta gure herritik ezabatzeko arriskutsuak edo ez seguruak izan daitezkeen tokiak. Baina argiztapen egokiak ez dio soilik segurtasunari eragiten. Gabonetako argiekin ikusten dugun bezala, komertzioei onura egiten die merkataritza guneetan argi nahikoa edukitzea, modu honetan kontsumoa bultzatzeko. Kasu batzuetan, udal gobernuak farolen garbiketa eta mantentze lanak hobetu beharko lituzke. Izan ere, hauek behar bezala garbitzen ez badira, zikinkeria pilatzen da eta farolen errendimendua murrizten egiten da. Beraz, badira moduak arazo honi konponbide erreza aurkitzeko. Azkenik badira zenbait zonalde adituek gomendatzen dutena, baina argi gehiago daukatenak, eta modu honetan gehiegizko argiztapenak kontsumo altuegia eta ingurumenari kalte handiak eragiten ditu. Beraz, udalak jasangarritasun irizpideak jarraitzeko kaleen argiztapen ikerketa egin beharko luke. Hau guztia dela eta herriko argiztapena hobetzeko proposamenaren alde egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mozio Andrea, zeurea txanda. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Egunon guztioi. El gobierno municipal de Getxo Getxoko udal gobernuak jakin badaki kanpoaldeko argiteria ezinbestekoa dela bide publikoetan eta ikusgarritasun baldintza egokiak eskaini behar direla ibilgailuen gidarientzat eta oinezkoentzat. Horrela haien segurtasuna eta ondasunena bermatuko da. Gainera, hiriko giro hobetuko da. Ez naiz xehetasunetan sartuko, hau da, ez ditut aipatuko zenbat gauza egin diren, baina esan beharra dut 2020 urtean, bigarren kapituluari erreparatuz gero, hortxe instalazioak berritzari buruzko puntu bat ageri baita, eraginkortasun aldetik. Eta 6. kapitulua, inbertsioi buruzkoa, hoieti erreparatuz gero ikusiko dugu, 605.588 euro egikaritu zirela, eta 2021an aurrekontuetatik 548.584 euro inbertitu ditugu argiteria publikoetan. Jarduketa hoien guztien helburu nagusia da gure herriaren segurtasuna areagotzea. Baita energia aurrestea ere kanpoko argiteria instalazioetan. Horrela, alde batetik CO2 isurpenak murriztuko ditugu eta bestetik gutxadura luminikoa murriztuko da. Aldi berean, lortuko dugu gastua murriztea. Energia elektrikoaren kontsumo aldetik.
al que se refieren en su moción, ya se viene Zuek realizando mozioan en los aipatutako últimos parkean, años una serie azken de urteotan intervenciones. jada, egin ditugu Se han eskuarte mejorado batzuk. los itinerarios peatonales. Oinezkoentzako Así ibilbideak también se hobetu han dira, ajustado eta horrez gain, las bancadas birdoitu en las egin bases de dira los bancos bankadak edo o un bankuen nuevo oinarriak, ajuste de tierras por la existencia eta de déficit de la misma. lurra jarri da etzegoen tokian. Limitar también por la Aurrekoaz preocupación que ha gain, mostrado, ha ikusita señalado el señor Elorza en su defensa, Elorza jaunak eskatuta señalar que dagoela, han llevado a cabo las labores de resubido de las ramas bajeras de los plataneros, que son los que están ahí. banana landareen Ahora berengo se ha consolidado erramak después de kendu 2 años. dira, Esto es, bi urteren se han ostean. eliminado los Hau brazos da, bajos, secos y muertos beheren para posibilitar la geratzen colocación del ziren alumbrado bajo eta las copas, hilda zeuden evitar adarrak que kendu las zezki ciudadanas arbola hoiei, disponer eta de horrela un saiatu alumbrado gara itzal público handiegirik ez egiten. Adarroiek itzala egiten Ya en baitzuten, este momento argiteria se publikoari dispone ere por vía mesede preparada ginez. de riego automático de esa Gainera, zona, esan así como bezala, para el alumbrado. eremu hori automatikoki irrigatzeko mekanismo bat jarri zen, eta etxeko landeta eta Belizko arteko eremu hori jada programatuta dago, aurrekontu partida egokiarekin aurten esku hartzeko. Y es por todo lo expuesto, Horregatik, como ya estamos en ello, guztiagatik, lanean ari garenez, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Elorza jauna. Bueno, muchas gracias por los apoyos. Eskerrik asko, babesa erakusteagatik, eta lehenik eta behin, zera esan behar dizuet. Gau, parke honen inguruan ari gara, baina nik esan dut mozioan, badaudela eremu gehiago. Zinegotziei batzuek esan bezala, bai, badaude, presandiagoa duten edo garrantzitsuagoak diren beste eremu batzuk, baina guk parke hau izan dugu izpide, badirudielako arriskuen mapa horretan ez dagoela, nik ez dakit dagoen, ez dagoen, baina nik esan dezakedana da bizilagunek zer esan didaten. Beldur dutela, beldur da dira, bertatik pasatzeko, gauean txakurrekin bertatik pasatzeko, eta bar. Bukatzeko zera esan behar diot gobernu taldeko Ozio Andreari. Ez naiz kesatu, banku ez, lorategi ez, parke ez, ni bakarrik esan dut ez dagoela argirik. Posten nau ikusteak konponduko den zerbait dela, aurrekontuetan barne hartuta dagoela, eta jada eginda egotea zenbait gauza, baina benetan espero dut beste ekitaldi bateraino itxaron behar ez izatea, hau prest izateko, beraz, mesedez hainbat arinen egin, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak ez daude. Eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin batera, 11. puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Abasota kalea birmoldatzea. Zeinek Arandui Andrea, zeure da txanda. Sí, gracias, señora alcaldesa. En el principio de la calle Abasota... Abasota kalearen hasieran, San Nicolás kaletik basaldura doan tartean, espaloien lerrokadura eta espaloiak ez direnena ulertezina da, irrazionaltasuna eta logikarik eza direla eta. Azken urteotan inguruko kale guztiak eguneratu diren eremu batean, espaloien tamaina, oinezkoentzako eraikuntzak, seinaleak eta bar, hirigintzako zentzugabekeri honen aurrean aurkitzen gara. Espaloia duen lehen zati bat dago eta horren atzetik espaloirik gabeko beste bat, eta beste zati bat espaloi neurri gabe duna. Espaloi horre gutxienez lausei aparkaleku artean baliogabetzen ditu. Dena zentzugabekeria da, aparkatzea balentri atxigarria den leku batean. Gainera, arazolarriagotzeko bolardo batzuk jarri dira espaloi zabalean eta banaketa furgonetek ezin dute minutu batzuk aparkatu entregak egiteko oinezkoi enbarazurik egin gabe. Espaloia zabalegia delako. Espaloirik ez duen tarteak Osakidetzako lorategiarekin egiten du muga, eta iaz, gainera, erramondi batzuk moztu zituzten bertan. Espaloia zabalera berean lerrokatu behar da, kalearen hasiera basaldua kalearekin
espaloiarekin muga egiten duen izkinaraino lotze aldera. San Nikolas inguruan horregatik guztiagatik, Udal Talde Popularrak erabaki proposamen hau aurkeztu du. Bat, espaloi faltak bereizitako bizatiak lotuko dituen espaloia eraikitzea. Bi, 6. zenbakiaren aurreko espaloia udalerriko espaloien tamaina estandarrera ekartzea, hoiek laburrago eginez. Eta 3. espaloian irabazitako espazioa ahalik eta aparkaleku plaza gehienekin egokitzea. Inguruan horrelakorik ez badago. Azkenik, mozio honen berri ematea udaleko komunikabideetan. Esto no se entiende o cuesta entender. Ulertezina da, oinezkoak defendatzen dituen udal honek puntu beltzau izatea oinezkoentzat. Oinezkoentzako prestatu zira inork eskatu gabeko eremu batzuk eta hemen espaloi bat behar dugu eta ez dago. Birgaitze lanak agertu dira prentsan, Miramarren eta obrandi batzuk aipatu dira Areetako bidegorriena eta esate baterako guztiak oinezko eta txirrindularientzat. Eskaerarik ez zegoenean, baina hau daramagu eskatzen urteak eta gainera inguruetan lanak egin dira, beraz deigarria da zergatik eremu honetan ez den ezer egin. Udal honek baditu legezko, administraziozko eta materialezko baliabideak arazoa konpontzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriel Azpegi Andrea. Azkar esango dut. Gure ustez bai, hemen zerbait egin behar da, gainera kontu handiz egin behar da, eta benetan espero dugu apo berrian barne hartzea beste esku hartze batzuekin batera. Ados gaude bai jarraipena eman behar zaio espaloiari behar izana da bai, batez ere inklusio arrazoiengatik. Eta ez bakarrik mugikortasun arazoak dituzten pertsonentzat, baizik eta erosketaren gurditxoarekin doan pertsona horrentzat, eta bar. Baina zalantza ditut. Azera zabala murrizteko diozue aparkalekuentzako. Ez nago oso ziur, ez bakarrik ona edo txarra den pentsatzeagatik. Gauza da araudi desberdinak daudela puntu bakoitzerako, beraz zalantza ditugunez, kasu horretan abstenituko gara. Baina bai, esku hartzau beharrezkoa dela deritzogu. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, dice el Partido Popular. Alderdi Popularrak esaten du espaloien lerrokatzea kale horretan ulertezina dela, ez dela razionala eta ez dela logikoa. Hala, osoko bilkura honetara ekarri du eta sare sozialetan ere bai esan dute, eta Andrade jaunak zehazki esaten du ez dagoela espaloirik tarte batean eta lorategiek okupatzen dutela gune hori, eta lorategia abandonatuta dagoela esaten du, espazioa ez dago abandonatuta. Lursatia itxita dago, beste administrazio baten titulartasuneko lursaia da eta osasun mentaleko zentroa dago bertan. Hala, nik uste dut ados egon gaitezkeela, egokia izango litzatekeela espaloia gaitzea kalearen amaieraraino. Hori argi dago, ez dago zalantzarik. Baina hori egikaritzeko ez da behar mozioa honestea, baizik eta zuzkidura handiagoa ezartzea, eta hori aztertu behar da apo berriaren esparruan. Esan beharra dago espaloi paraleloa osorik dagoela, eta horrek bermatzen du oinezkoentzako ibilbide osoa kale osoan zehar. Proposamen bat egiten da espaloiaren gunerik handiena murrizteko, eta guretzat ez da egokia asko murriztuko lukeelako bere zabalera, eta horrela gehituko lituzkete plaza horiek. Eta inzuzen ere guk espazio gehiago lortu nahi dugu oinezkoentzat. Oinezkoek erabil dezaten nahi dugu. Zarata itzela da, ez naiz kontzentratzen horren erruz. Egia esan bezala, eta guztiaren ondorioz ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Bildutik, Bildosola jauna. Bai, hemen esan den bezala, ia dela Abasota kalearen hasierako zati hori ez dagoela oso ondo. Ikusten da alde batzuetan espaloia oso zabala dela eta beste batzuetan ez dagoela espaloirik. Baina esan beharra dago, aipatu da ere bai, beste herrikoen bat lekutan egoera berdinek aurkitu daitezkela eta hor lanak ere egin daitezkela eta aztertu barko litzatekela hori dena. Mozioan irakurri daiteken bezala, inguruko kaletan lanak egin dira azkenen urteetan eta justu kale horretan ez. Gu ados egon gaitezke kalearen egoeraren azterketaren aldeko mozio batekin, baina bertan agertzen diren akordio puntuekin, horiek irakurrita ezin gara ados egon. Aspektu tekniketan sartu gabe,
oinezkoi espazioak kentzea kotxei emateko, guk ez dugu inolaz ere ikusten. Gure mugikortasun politikaren oinarri hainbat aldietan esan dugun bezala, oinezkoak eta txirrindulariak dira eta ez kotxeak. Eta mozio honek defendatzen du oinezkoen espazioak galtzea, aparkaleku gehiago sortzeko eta ondorioz kotxearen erabilpena handitzea. Guk ezin dugu horrelakorik onartu. Herri honetan urrun gaude mugikortasun jasangarria eredu batetik eta horrelako proposamenak egiten gehiago urritzen gara helburu horretatik. Ezin ditugu horrelako aldaketak onartu eta ez dugu abestuko horrelako eskakizunak dakartzan moziorik. Mila esker. Eskerrik asko. Urkitza jauna, zeurea hitza. Bai, orain. Bai, bueno, egia da Basota kaleak San Nicolás eta Basaldua kaleen artean duen tarteak trazadura irregular duela. Creo que hemos dicho todos que estamos de acuerdo en que Denok egon gaitezke ados, arazorik handiena dela sarrera, kalearen sarrera, ez dagoelako bertan espaloirik. Hori da arazo nagusia, baina zergatik gertatzen da hori. Hala, hirigintza esku hartzeak egin dira, 27.3 unitatean, eta aurretiaz Basota kaleko batean gauzak egin dira, baina bereziki esan den bezala, kontua da osasun mentaleko zentroa dagoela bertan, eta hori osasun sailarena da San Nicolás 2 helbidean dago. Horregatik, arautzeko eskuartzeak egiteko irakurketa globala egin behar da. Eta ez partziala eta ez gaudea 2 puntu horrekin. Hala, arazo desberdinak hartu behar dira kontuan, baina batez ere, konpondu behar da arazo hori. Estua da espaloia sarreran, kalearen sarreran, eta esan den bezala, nik uste dut Carmen Andereak esan duela, esan bezala apoa abian da, zirriborro bat dago, eta bertan jasotzen dira lerrokaduren irizpideak eta konponbide oso bat emateko irizpideak jasotzen dira jasangarritasuna hobetzeko eta osasun sistema bermatze aldera. Beraz, konponbideak ezarrita bi erakundeen artean posible izango da jardutea eta arazo desberdinak konpontzea eta hori egingo da batera eta ez modu partzialean edo berezian, banan esan nahi dut. Horregatik guztiagatik ulertzen dugu ez dela egokia mozioa honestea. Azaldutakoagatik, bai. Ados gaude, sarreraren partea konpondu behar da, baina hori egin behar da tresna egokiarekin eta batera. Mila esker. Eskerrik asko. Yo por eso he dicho que... Horregatik esan dut, bai. Horregatik esan dut, hain zuzen ere, udalak badituela baliabideak legalak, administratiboak eta materialak horretarako. Osakidetza Eusko Jaurlaritzarena da, eta Eusko Jaurlaritzan EAJ dago, hori dela eta ados jar litezke kalea konpontzeko. Esaten bada, apoan hori jasotzen dela, ondo, eskerrik asko, besterik gabe, mila esker. Eta beste kontu bat. Kontra esan bat dago, esaten da oinezkoentzako espazioak sustatu nahi direla eta gero espaloirik gabeko leku bat edukitzea. Hala, espaloia beste puntu batean oso zabala da eta soberan dago, baina horrez gain jendeak autoa erabiltzen du lanera joateko eta oso zaila da parkatzea eta parkalekuak ere badira beharrezkoak. Premia bat da. Ez da oinezkoari espazioak entzea autoari emateko, ez, besterik gabe premia bat da bertako auzokideentzat, batzuetan oinez doaz eta beste batzuetan autoa erabili behar dute. Mila esker. Bai, Uribe de la Espriella Andrea. Voy a ser muy breve. A ver, labur. Esaten ari gara, uste dugula eskuartzea egin behar dela gune horretan, baina agian ez gara zentratu behar soilik espaloian. Pentsa genezake oinezkoentzako kale bat izan litekeela, eta hori esaten dut, abstenituko garelako, uste dugulako, bai, beharrezkoa dela eskuartzea eta espaloia konpontzea, baina agian hobe litzateke kalearen parte bat oinezkoentzako bihurtzea, eta mailaren gainean usten dut, naiz eta usten dugun eskuartzea egin behar dela. Eta ez gaude ados beste partearekin, aparkalekuak handitzearekin. Mila esker. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gera. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra. Kontrakoak. PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta EAJ PNV.
eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Eta honekin 12. puntura pasatuko ginateke. PP alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa tabakismoa adinekoetan. González del Valle Andrea. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Gure gizartean gehien zabalduta dagoen adikzioetako bat tabakismoarena da. Horregatik, are denbora gehiago eskaini behar zaio, errotik ezabatzeko eta erretzailearengan zein ingurukoengan dituen ondorio oso larriak erakusteko. Kezkagarriena da, adikziorik zabalduena izan arren, osasunerako kaltegarriena ere badela. Izan ere, biriketako minbiziaren kasuen 80% baino gehiago, heriotzak gehien eragiten dituen bigarren minbizi mota, tabakoaren kontsumoagatik gertatzen da. Kanpaina asko egin dituzte erakundeek, adinekoek erretzeari utz diezaioten. Hasiera batean, tabako kontsumitzaileen kopuruak behera egin zuen, baina azken urtean gora egin du erretzaileen kopuruak batez ere emakumeen artean. Udalak, bizilagunengandik hurbilen dagoen erakundea den aldetik, ez du egoera horretatik kanpo egon behar. Ahalegin handiagoa egin behar du gure udalerriko erretzaileen kopurua 0 izan dadin. Hori lortzeko modu bat hitzaldiak dira. Hots, erretzaileak beren astura kaltegarri hori ustera animatzeko hitzaldiak. Taldean egiteak ezagutzen diren jendearen artean astura hori ustera bultza dezake. Adituek gidatutako hitzaldi horiek erretzaile horien testingantzarekin batera joan behar dute. Horren sedea da konbentzitzea jende arruntak astura ustea lortu badu haiek ere lor dezaketela. Pozgarria delako tabakoa garaitzea eta, horrez gain, onura ekonomikoa dakarrelako, besteak beste. Batez ere osasuna irabazten da, bizitza irabazten den aldi berean. Era berean, hitzaldi horiek adineko pertsonei zuzenduta daudenez, argazkiak oso gogorrak izan arren eta txostenak dokumentalak ere sar daitezke. Arrazoia da tabakismoak erretzaileari eta erretzaile pasiboari eragiten dizkien kalteak nabarmenagoak izatea. Erronka horrek udaleko gizarte zerbitzuei, erretzailei eta erretzaile ez direnei eragiten dieu da, gure udalerriko biztanle guztiei. Horregatik guztiagatik udaltalde popularrak erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, erretzeari usteko hitzaldiak eta tailerrak egiteak getxostar guztientzat. Bigarrena, tabakoa usteko ikastaroak aldiz kantolatzea. Eta hirugarrena eta azkena mozio honen berri ematea udaleko komunikabideetan. Bueno, pues ahora voy a pasar a dar... Jarraian, justifikatu egingo dut gure mozioa. Esan beharra daukat, Espainiako gobernuak landu duela zirriborro bat tabakoaren aurkako legea handitzeko, baina hori baino lehen, Getxoko alderdi popularra bazegoen kezkatuta adizio horrekin. Alderdi popularrak proposatuta laguntzak onartu ziren tabakoari usteko webgunean agertzen den bezala, baina hor geratzen den guztia webgunean iragarri bat dago, laguntzak iragartzen dira, baina ikastaroak iragartzen diren arren, azkenengoa 2018an eman zen, azkenengo ikastaroa, alegia. Hala, biriketako minbizi kasuak areagotu dira. Erretzaileak ez direnen artean ere bai, eta horregatik adikzio hau ezabatu beharko genuke gure gizartean. Zalantzarik gabe, detekzio goiztiarra berebiziko neurria da. Hala, mediku gehienek uste dute kribatu egin behar dela eta erradiazio basukotak bat egin behar zaiela arrisku altuko taldeko pertsonei. Hala, mediku horiek uste dute kribatua garestia dela, baina are garestiagoa dela minbizia tratatzea, biriketako minbizia kasu honetan. Hala, denok dakigu tabakoaren zergak diru sarrera handia direla estatuarentzat. Baina, gai sakonera bagoaz, galera handia da. Hala, gero eta erretzaile gehiago, gero eta gaixotasun gehiago arnas sisteman eta arnas sistemako gaixotasun gehiago badaude, gastu gehiago egoten dira anbulategi eta ospitaleetan. Informazio asko dago kontsumoaren inguruan, tabakoaren kontsumoaren inguruan, eta tratamendu asko saltzen dira farmazietan, baina horrek ez du esan nahi hitzaldiak egin ezin direnik. Eta hori da gure proposamena. Gainera, horrez gain, borrokatu beharko genuke arazo honen aurka. Hitzaldiak ematen dira zentroetan, hezkuntza zentroetan, baina ezin dugu ahaztu aurrek bere gurasoen jarrerak imitatzen dituztela eta gurasoek erretzen badute aurrek erretzen dutela. Horregatik, ondo legoke tailerrak osatzea gurasoei zuzendutako hitzaldiekin. Besteak beste kontuan hartu behar dugu aurren bizitza arriskuan jartzen dela erretzearekin. Hala, gaitz honekin bukatu beharko genuke gure bete beharra delako eta horregatik hain zuzen ere herritarrei helarazi beharko genieke ikastaro horien ospakizuna. Hala, tailerrak ezagutzen badituzte asko animatuko dira eta azpimarratu behar dugu
ikastaroak sustatu behar direla, eta edapena eman behar zaiela. Ziurazki asko kutsiko dute ohitura hori ez da arrakasta, baina batek uzten badio erretzeari, zerbait izango da. Eta arrakasta izango litzateke, naiz eta bakar batek utziko balio erretzeari. Hala, neurriak ezarri beharko lirateke, eta Getxoko udalak aurrera egin behar du prebentzioan eta ohituraren abandonuan bizitza asko daudelako arriskuan. Mila esker. Eskerrik asko. Lider Espilla, Andrea. Gracias. Bueno, el tabaco... Eskerrik asko, tabakoa sustantzia bat da eta kalte egiten die kontsumitzen duten pertsonei, izan ere 30 gaixotasun baino gehiago eragiten ditu, baina ingurukoei ere eragiten dizkie gaixotasunak. Horregatik hain zuzen ere neurriak hartzea tabakismoa murrizteko egokia da, izan ere joan den urteko ekainean Elkarrekin Getxotik mozio bat aurkeztu genuen kerik gabeko hondartzak eskatzeko. Horrela, herritarrak sentsibilizatu nahi genituen jakin dezaten zer nolako kalteak eragiten dituen erretzeak. Gainera, koliak kendu nahi genituen hondartzetatik eta kontzientziatu nahi genituen herritarrak tabakoa uztearen onuren inguruan. Kerik gabeko espazioak izan zitezen nahi genuen bizitza osasungarria sustatzeko. Baita turismo osasungarria ere, horregatiz, koherentea da orain alde bozkatzea. Guk beste hori aurkeztu genuen eta tabakoaren aurkako mozio honen alde bozkatu behar dugu. Hala, kezka sozial bat da, osasun publikoko kontu bat da, tabakismoarena, eta udalak esku har dezake osasunaren prebentziorako eskumenak dituelako. Hala, udal eremua eta municipalismoa funtsezko elementua dira politika publikoak sustatzeko herritarren osasuna hobetze aldera. Hala, horiek eragina dute osasunean eta kontuan hartu behar da hori guztia zeharka, kontuan hartuta ekitatea, herritarren parte hartzea eta interseksionalizatea. Hala, urrian osoko bilkura honetan osasuna prebenitzeko gai baten inguruan mintzatu ginen, eta hori zen osasun mentala, eta aipatu nahiko genuke osasuna prebenitzeaz ari garen ez gogoratu nahi dut, osasun mentala prebenitzeari buruz mintzatu ginela hemen. Hala, orduan onartu genuen gauza asko egiten zirela udala honetan horren inguruan. Horregatik eskatzen genuen estrategia edo erkidego plan bat egiteko horiek guztiak barne hartzeko epe luzerako begirada batekin, eta batez ere arazo hori kudeatuz kontuan hartuta pandemiak areagotu duela arazo hori. Hala, azterlan batzuek esaten dute tabakismoaren murrizketa gertatu dela Euskadin azkenengo urteotan, baina berriro ere egin duela gora. Eta hori badago lotuta adikzioekin eta tabakismoarekin. Hala, OMS-ren txostenek esartzen dute tabakoaren eta alkoholaren kontsumoa bat etortzen direla, askotan aldi berean egiten direla, eta tabakismoa pairatzen duten pertsonek osasun mentaleko arazo gehiago dituzte, eta horregatik mozioak lotzen ditut, eta gogorarazi nahi dut, esango dutela osasuna prebenitzeko eskumenak badaudela, baina berriro ere esango da osasun mentalerako eskumenak ez daudela. Horregatik hain zuzen ere berriro ere aipatu nahi nuen, batez ere gaur mozio antzeko bat lantzen ari direlako Elkarrekin Podemoseko kideek beste udal batzuetan. Hala, osasun mentala aipatzen da erkidego plan baten ikuspegitik. Momentu honetan Bilboko udalean denek aho batez bozkatu dute alde, naiz eta hemen esan zen ez dela gure eskumena. Eta horregatik mahai gaineratu nahi genuen. Gero, bestalde, osasuna prebenitzeko gai baten inguruan ari garen, ez uste dut garrantzitsua dela gogoraraztea tabakoaren gaia lotuta dagoela erretzaileekin, baina ez erretzaileekin ere bai, nik uste dut zentzu horretan irakurri behar dugula eta ikasi behar dugula ikasbidea. Hala, batzuetan ez da erretzen bulegoetan, baina erretzen da leihoetan eta kea sartzen da. Eta hemen komentatzen dut askotan esan dugulako eta esan diguzuelako batzordetara eramateko gai hori, baina gustatuko litzaiguke eskatzea leihoetan eskatzen dutenei eta ateetan erretzen dutenei kanpora joateko. Hori esan nahi genuke, mila esker. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Esker, alkate Andrea. Bueno, es curioso como en los puntos... Bitzia da puntuak erabiltzen ditugula nahi dugunaren inguruan hitz egiteko eta ez dagokionaren inguruan hitz egiteko. Hala, esan zen ez genuela osasun mentalaren inguruko estrategiarik egingo, baina
aipatu zirela ekintza asko eremu horretan egiten ditugunak. Hala, ados gaude Alderdi Popularrarekin, ahalik eta gehien murriztu behar da tabakoaren kontsumoa gure gizartean. Nola ez, ados gaude, eta ez horiek adinekoen kasuan, baizik eta adintarte guztien kasuan, baina ez gaude ados esandako gauza batzuekin eta proposamenean jasotako gauza batzuekin. Esaten da, erretzaileen kopurua areagotu dela azkenengo urtean. Gustatuko litzaidake jakitea nondik atera duzuen baieztapen hori. Hala, datuak ditugu eta inkesta bat argitaratu du Eustatek, tabakoaren kontsumoaren inguruan, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta sexuaren eta adinaren arabera sailkatzen ditut datu horiek, azkenengoak 2018koak dira, eta berriro ere egin beharko da 23an. Hala, joera argia erakusten da 2002tik, erakusten da inkesta horietan, murriztu egin dela tabakismoaren ohitura adintarte guztietan. 75 eta 74 urte bitarteko emakumeen kasuan izan ezik. Hala, Osasunaren munduko erakundeak ondorio berberak atera ditu eta Europako txosten batek gauza bera ondorioztatu du Espainiarentzat. Eta azkenengo bi horiek 2021an argitaratu ziren. Ez dugu esan nahi, gezurra denik Alderdi Popularrak mozioan esandakoa. Besterik gabe, jakin nahiko genuke zein den erabilitako txostena. Edo nola ere, pertsona askok erretzen dute oraindik ere, eta horregatik oso garrantzitsua da lantzen jarraitzea, prebentzioan lan egiten jarraitzea, ohiturari usteko. Hala, kanpainak proposatzen dira, eta proposatzen da erretzaileen testigantzak edo erretzaile hoien testigantzak egitea baina egokia da. Hala ere, gizarte kohesioko teknikariek esaten dute parekoen arteko testigantzak egin behar direla. Hala, ikuspegi teknikotik uste da ez dela beldurrik sartu behar. Hala, kanpainetan askotan erabilida beldurra eta teknikoki erakutsi da beldurrak ez dituela nahi diren emaitzak eragiten. Hala, gustatuko litzaidake Alderdi Popularrari esatea adikzioen prebentzioa ez dela gizarte zerbitzuen eskumena, mozioak esan bezala. Hala, zerbitzu hori erkidegoan esku hartzeko zerbitzuaren eskumena da. Azkenik, gustatuko litzaidake zerbait esatea. Proposatzen dena da jardutea esku hartzean. Horiek dira egindako proposamenak eta ez da proposatzen prebentzioa sustatzea. Esku hartzea proposatzen da, erretzaileek erretzeari utz diezaioten eta hori Osakidetzak egiten du. Banakako aholkularitza ematen du, zuzenean eta online, eta taldeko tailerrak egiten dira bai zuzenean, bai online. Eta beharrezkoa izatekotan, errezetak egiten dituzten medikazioa hartzeko, eta hori guztia Osasunaren eremuan, Osasunaren prebentzioaren eremuan. Udalaren lana da prebentzioa, eta horretan gaude. Joan den urtean, kanpaina bat egin genuen tabakoaren aurka, nazioarteko tabakoaren aurkako egunean, ya estamos bastante presos en izenburua, eta bestalde, nabarmendu nahi dut, etengabeko adikzioak prebenitzeko kanpaina bat egiten dugula gela guztietan, Getxoko hezkuntza zentro guztietako geletan. Hala, hitzaldi bat egin dugu eta bikoiztu dugu ordubetetik 2 ordura. Hitzaldi hori bikoiztu dugu. Beraz, zentratuta gaude prebentzioan eta Osakidetza zentratuta dago interbentzioan esku hartzean eta 2 programa horiek arrakastaz egiten dira. Era berean, uste dugu Gobernu zentralaren proposamenak lagunduko duela murrizketa horretan. Hala, hemendik eta 2025era 30% murriztea proposatu dute. Horregatik guztiagatik ez dugu alde bozkatuko, naiz eta ados gauden beharrezkoa dela noski tabakoaren kontsumo murriztea. Mila esker. Eskerrik asko. Masida Andrea. Arrazoi asko daude tabakori gabe bizitzeko. Osasuna eta bizikalitatearen alde egiteko, familia eta lagunak babesteko, gastuak aurrezteko, posiblea da ustea eta onurak utzi bezain pronto hasten dira hautematen. Osakidetzak baina baditu ondo trebatutako profesionalak tabakoa usteko prozesuan aholku emateko. Horretarako, Osakidetzak aukera ezberdinak eskaintzen ditu pertsona horren beharretara hoberen egokitzeko. Tratamendu presentzialak, ez presentzialak eta mistoak. Baina Osakidetzaz gain, badaude elkarte batzuk tabakoan esku hartzeko taldeak antolatzen dituztenak. Liburua ugari ere badaude, liburutegiak, liburu dendan ere badaude. Zentzu honetan, uste dugu Alderdi Popularrak norabide honetan aurkezten dituen proposamenak egiten direla beste agente batzuen eskutik, hori dela eta uste dugu honek momentu honetan ez daukala lehentasunik. Hortaz, abstenitu egingo gara.
Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna. Barkatu, Andrea, eskerrik asko. Ados daude, jakina tabakismoaren aurkako borrokan frogatuta dago oso kaltegarria dela, bai gaixoaren osasunerako, bai inguruko pertsonentzat. Osasun eskumena Eusko Jaurlaritzarena da. Udalak droga mendetasuna prebenitzeko kanpainak egiten ditu adingabeentzat batez be. PPren taldeak berak defendatu ohi duen bezala, administrazio bakoitzaren eskumenak errespetatu behar direla uste dugu. Hori dela eta ez dugu gure bota aldeko izango. Eskerrik asko. González del Valle, Andrea. Sí, bueno, lo primero... Lehenik eta behin? Lo primero decir que efectivamente ya... Bai, badakit ez dela udalaren eskumena arlo honetan jardutea. Hala ere, Eusko Jaurlaritzak, zehazki osasun sailak, udalei eskatzen die eta aholkatzen die ekimen horiek sustatzea. Beraz, ez dugu inbaditzen inolako eskumenik. Hala, Díaz Andereak esandakoari dagokionez, alderdi sozialistaren izenean, nik esan dut proposamenean adinekoen tabakismoa deitzen dela. Horrela izendatu dugu, eta bai, badakit borroka izan behar dela tabakismoaren aurka eta pertsona guztientzat, adina gora bera, badakit hori hala dela. Baina, jakin badakit, udalak ematen dituela hitzaldiak ikastetxeetan eta zentroetan, horregatik hain zuzen ere adinekoentzako hitzaldiak proposatzen ditugu. Horrez gain, jakin badakigu liburu asko daudela, telematikoki eskura daitezkeela eta era askotara, baina hauze beste modu bat da. Beste modu bat da jendea bilatzeko, tabakoa erretzeari usteko. Haiek etorri behar dira gure gana, saiatu behar gara horiek erakartzen. Horrela ikastaroak antolatu halko ditugu eta pertsonak erakarri halko ditugu. Hala, beste pertsona batzuen esperientzia entzungo dute eta ohitura nik utzi nuen eta oso zoriontsu sentitu nintzen tabakoa utzi nuenean. Beraz, testigantzako oso interesgarriak dira eta niretzat garrantzitsua da pertsona horiek beste pertsona batzuen kasuak entzutea. Adibidez, lagunen talde bat, ni joango naiz, animatu, etorri eta horrela, elkarrekin utziko diogu erretzeari eta horrela, lortuko dugu eta beldurra sartzea ez da gure helburua, ez da beldurrik sartu behar. Jendeak badaki oso arriskutsua dela erretzea, hala bere dirua eta bere bizitza erretzen ari dira. Oso simplea da, hori egiten ari dira. Eta nik uste dut ez daukadala besterik gehitzeko. Bai, datuak osasun ministeriotik atera ditut, eta bai, naiz eta adineko batzuek usten dioten erretzeari, belaunaldi berriak sartzen dira, erretzaileen belaunaldi berriak hasten dira erretzen. Eta ilarak daude, estankoetan sartzeko, ez zigiluak erosteko, baizik eta tabakoa erosteko, ilara asko daude. Eta Elkarrekin Podemosek esandakoari dagokionez, ados nago esandakoarekin, kerik gabeko ondartzekin ados gaude, noski. Ez dakit noiz, baina printzipioz, zuekide zareten gobernua saiatzen ari da praktikan jartzen plan bat. Adibidez, nahi dute terrasetan ez erretzea. Hori lortu nahi dute. Eta bai, mozio bat aurkeztu genuen guk horren inguruan, osoko bilkura honetan adibidez, Aretako eskolen plazan proposamen bat egin genuen. Terrazak, saguen ondoan daude, jolasgunearen ondoan daude, eta proposatu genuen lekuz aldatzea baina zen onartu. Hala eta guztiz ere, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, eta hartu nahi du, ez? Beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta abstentzioak EH Bildu. Eta honekin 13. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko taxien flota berritzea, ibilgailu elektrikoetarako transizioa ahalbideratzeko. Eskerrik asko.
Osasunaren mundu erakundearen azken datuen arabera, 10 pertsonatatik 9 oso aire kutsakorra nazten dute. Europako ingurumen agentzia kalkulatzen du Espainian, 33.200 heriotza goiztiar daudela urtean airearen kalitate txarraren ondorioz. Eta zioetako bat gaur egungo mugikortasun eta garraio eredua da. Egoera horri aurre egiteko besteak beste Espainiako estatuko klima aldaketaren legea daukagu iazko iraietik, zeinak barne hartzen baitu, isurketa gutxiko guneak ezartzea 50.000 biztanle baino gehiagoko udalerrietan. Neurri hori nahita ez bete beharko da 2023 urtetik aurrera, eta horrek aldaketan nabarmenak eragingo ditu hiri mugikortasunean. Isurketa gutxiko guneak ezinbesteko tresna dira jasangarriagoa den mugikortasun eredua lortzeko eta isurketa gutxiko garraio bideak sustatzeko. Horretarako besteak beste sektorearen elektrifikazioa bultzatu behar da. Horrek erraztuko du gobernuek klima aldaketa apaltze aldera hartutako konpromisoak betetzea. Baita CO2aren emisioi dagokienez garraioaren sektoreari aplikatutako Europako araudia betetzea ere. Gauzak horrela, Getxoko udaleko kideok prozesu hori bizkortzen lagundu dezakegu. Udalerriko taxi gidariek aspalditik egiten duten aldarrikapenari erantzuna emanez. Izan ere, taxien flota berritzeko laguntzak eta babesa eskatu dituzte hainbat forotan, ibilgailu elektrikoen eta egokitutako ibilgailuen kopuru handituz, eta etorkizunean geralekuetan ibilgailu elektrikoetxako kargaguneak jarriz. Gaur egun 46 taxi daude udalerrian eta horietatik taxi elektriko bakarra dago, 2 hibrido eta bat egokituta. Izpide dugun trantsizioa egiteko laguntzak daude Moves EEE planaren esparruan, zeinetan 7.000 euro ematen baitira ibilgailuko. Alabaina, taxi gidariek aldarrikatzen duten bezalaxe, laguntza horiek ez dira nahikoak. Taxi berriak 55.000 euro balio ditzaketelako. Elkarrekin Getxoko kideok uste dugu udalak laguntza hori osa dezakeela eta auto elektrikoaren aldeko benetako apustua egin dezakeela. Eta udal autoen flota berritzeaz gain, orain arte egin den moduan, garraio publikoko ibilgailuen trantsizioa gauzatzeko urratsak ere eman daitezkeela. Hori guztia dela eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamen hau egiten dio Getxoko udalbatzari. Bat, Getxoko udalbatza EEE den laguntzekin bateragarriak eta horien osagarri diren laguntzen lerroa sortzera konprometitzen da udalerriko taxien flota ibilgailu elektrikoak izateko trantsizioan laguntze aldera 5 urteko epean udalerriko taxi guztiak berritu ahal izateko. Bi, Getxoko udalbatza konprometitzen da 5 urteko epean udalerriko taxi geraleku guztietan ibilgailu elektrikoentzako kargaguneak jartzera. 5 años. El consumo de energía procedente de combustibles fósiles... Erregai fosilen ondoriozko energia kontsumoa da atmosfera kutsaduraren arrazoi nagusia, baita Getxon ere. Horregatik gain zuzen ere, erakundeek sustatu behar duteko mugikortasuna eta hain kutsakorrak eta eraginkorragoak diren bestelako mugikortasun edo garraio bideak ezarri behar dira. Zaintzu horretan sustatu behar dira energia politika desberdinak esartzeko ibilgailu elektrikoak Getxon. Horrela mugikortasun jasangarria sustatu behar da eta airearen kalitatea hobetuko da, murriztuko direlako isurketak eta kutsatzaileak eta gainera akustikoa den kutsadura murriztuko da. Hala, jakin badakigu Getxora ibilgailu elektrikoa heldu dela. Egia da ez dela oso ohikoa hori ikustea, baina oraindik ere gure kaleetan dago eta udalak apustu egiten du horren alde. Izan ere, flotak aldatu dira, udaltzaileen autoak aldatu dira, garbitzeko autoak aldatu dira, eta egia da elektrolinerak edo kargaguneak ezarri egin direla, bai pribatuak, bai publikoak, lekuak izan ditzaten kargatzeko. Uste dugu dibertsifikatu behar dela ibilgailu elektrikoaren estrategia. Horregatik egiten dugu proposamen hau. Mozio hau lotuta dago 2 arrazoirekin. Bat, lehenik eta behin eskaera bat bete nahi dugu. Izan ere eskaera hori egin dute taxistek foro desberdinetan, gure udalaren esparruan eta gainera. Horrela aurreratu egingo dugu Getxoren mugikortasun planean. Hala, eskatzen duguna oso ondo azalduta dago mozioan, horregatik ez dut errepikatuko. Gainera, osoko bilkurako kideok partekatzen dugu beharrezkoa dela esfortzuak egitea mugikortasuna eraldatzeko, hain kutsakorra izan ez dadin eta erregai fosilekiko menpekotasuna murrizteko. Etorkizunera begira, diesel eta gasolina autoak desagertuko dira. Eta ekintzak areagotu behar ditugu udalonen esparruan mugikortasuna hobetzeko eta bai badaude moduak hori egiteko. Ziur nago Eberen deialdia aipatuko duzuela eta puntu hori aipatuko duzuela, bai laguntza batzuk ematen ditu erakunde honek eta ez dira bateragarriak beste batzuekin, baina badaude modu desberdinak hori egiteko, tasak, zergak izan daitezke, lizentziak eta bestelako diru laguntza batzuk eman daitezke, errealitate hori egia izan dadin. Hala, ibilgailuen flota aldatzean neurri bat izan liteke eta hori egin dezakegu mugikortasun jasangarrira heltzeko. Gainera, esan genuen bezala, hori nahi dute eta eskatzen dute
taksilariek. Hala! Gogora ekarri nahi dugu, jada taksilariak beste espazio batzuetan eskatutako zerbait dela. Adibidez, enpresa foroan beste neurri batzuen artean, eskaera hau ere egin zuten, aktetan ageri bezala eta Bizkai Taxiren ordezkariak esan bezala eskatu zuen hain zuzen ere, modu bat aurkitu behar zela kotxe elektrikorako trantsizioari mesede egiteko. Gainera aktetako batean, ageri da, ekonomi sustapeneko zinegotziari galdetu zitzaiola, udalak buruan ote zuen EBEaz bestelako dirulaguntzak ematea. Taxilarien ordezkariak, aktan agertzen den bezala, erantzun hau jaso zuen. Aztertuko zirela neurri horiek, behar zitezken, baina hilabetek aurrera egin dute eta oraindik ez dakigu ezer. Mozio honen arira ikusiko dugu, begiratu duten edo ez, baina ia da denbora luzea pasa dela, azken algo alditik eta behar izanak hortxe jarraitzen duela. Gainera gure ustez, udal gobernuak aukera gisa ikusi behar du hau, ekomugikortasunaren bidean aurrera pausa emateko. Taksilariak prest daude gainera aldaketa egiteko. 26 taxiko flota 5 urteko epean elektrikoa izatea lor dezakegu. Uste dugu Eusko Jaurlaritzarentzako adierazgarri izan behar dugula. Eta ez da gara kotxe elektrikoaren aldeko apustu hutsa egitea zari. Mistoak ere, hibridoak ere aukeratu ditzakegu. Kontua da, gutxiago kutsatzen dutela, baina beti ez dutela funtzionatzen. Beste lurralde batzuk dirua jasotzen dute hau bezalako planak aurrera eramateko, baina ez da 100% gastatzen. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak eberi ematen dizkion funtsak ere ez dira gastatzen. Gainera, enteratu gara, legebiltzarrean bertan, galdera bat egin zuelako Ciudadanoseko ordezkariak, 2021 bateko renove planarekin kotxe elektrikoa barnertzen dela kontan hartuta, 0 kotxe elektriko lagundu direla diruz Euskadin. Benetan kezkagarria da. Horregatik uste dugu, gaur aipatu dugun neurrian adierazgarri izateaz gain, eredugarri izateaz gain, gauzatzeko modukoa dela. Gainera, taxi hauek zerbitzu publikoa eskaintzen dute, herritarrek erabiltzen dituzte, eta aukera ona lirateke herritarrei adibide emateko. Gure ustez, gainera mugikortasun iraunkorraren bidean eta klimaldaketaren legean ezarritako betez, eman beharreko aurrera pausa da. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, airearen kutsadura da, atmosfera okertzen duen arrazoi nagusietako bat, eta klima aldaketa dakar horregatik, administrazio publikoetatik eta gure kasuan udal honetatik konpromiso hartu dugu ingurumena babesteko eta klima aldaketaren aurka borrokatzeko. Hainbat jarduketa lerro daude guztion eskura, helburu hauek betetzeko. Jarduketa ildo horien artean daude, etxe bizitza eta eraikinetan energia aurreztea, elikagaiak ez botatzea, birziklatzea edo berotegi efektuko gazen isurpenak murrizketa. Hori guztia gure garraio eredu tradizionala aldatuz, bizikleta eta garraio publikoaren alde eginda. Gobernu talde honetatik lanean ari gara zentzu horretan, esate baterako bidegorri gehiago jarri ditugu, zirkulazio abiadura 30 kilometro orduko abiadurara murriztu dugu, kale nagusian seinalea jartzeko proiektua daukagu, bizikleta publikoen zerbitzua, pasadan egunen batzorden aipatu zena, eta bar, eta bar. Era berea, mozioan esan bezala, Pedro Sánchezen gobernuak, Kongresuko talde gehienen babesarekin, klimaldaketaren aurka borrokatzeko legea onetsi du, eta 9 neurri zehaztu ditu, 50.000 biztanletik gorako udalerrientzat, getxo tartean. Eginpideen artean agertzen da, isurpen gutxiko eremuak sortu behar direla. Gidaliburu bat jarraitu behar da horretarako. Bertan jasota egongo liratekelako, zer nolako ibilgailuak pasada aldiren bertatik, eta bar. Baina zalantzari gabe, taxiaren sektorea garraio publikoa denez, garrantzitsua da eta kontuan hartu behar da lekualdaketa eredu aldatzeko orduan. Horri lotuta, Energiaren Euskal Erakundeak, Eusko Jaurlaritzan erakunde honek, diru laguntzak ematen ditu errekuntza ibilgailuak elektrikoengatik ordezkatzeko. 7.000 eurora bitarteko diru laguntzak ematen ditu eta 110ko
beherapena ematen du enpresa jardueretarako edo jarduera ekonomikoetarako ibilgailuen kasuan. Bestalde, gure udalerrian garraio publiko elektrifikatzeko diru laguntzak ematearen aldekoak izan gara beti. Beraz, gure alderditik, aipatutako konpromisoa kontutan hartuta, uste dugu beharrezkoa dela udalak aztertzea legeak markatutako neurri hau nola har dezakeen. Eta taxiaren sektorearen eskaera kontutan hartuz uste dugu kontuz aztertu behar den zerbait dela, legeak behartuta 2023rako hartu beharreko neurri guztiak hartzeko eta bateraezintasunak ere aztertzeko. Izan ere, aipatu dugu badaude Euskal Energia Erakundearen beste diru laguntza batzuk edo beste foro publikoenak behar bada, esate baterako Europako funtsei lotutakoak. Elektrolineren kasuan, getxon aurrera pausoak eman dira, karga puntua jartzeko, faduran edo kirol portuan esate baterako, baina egia da administrazio gisa lan egin behar dugula karga puntu hoiek herri barruan ere egoteko eta erabilera publikoa izateko. Zehazki, uste dugu horretarako tresnari baliagarriena apoa dela. Ikusi beharko dugu zein den modurik onena, teknikoki eta juridikoki, azpiegitura horiek sustatzeko, non jar daitezkeen ikusteko, eta bar. Esandakoaren arabera, aurrera pausak ematen ari bagara ere zentzu honetan, oraindik asko dago egiteko, aldez aurreko analisi asko administrazio eta arlo askorekin, kontu zaila delako, eta beraz gu momentuz abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Mozioaren mamian sartu baino lehenago, aipatu beharra dago eta argi dago entzun dugu mozioan eta ondorengo azalpenean egun daukagun aireren kalitatea ez dela hoberena eta esango genuke ez dela ona. Hori bai, esango diguzue lagalean badagoela neurgailu bat eta horrek emaitza honak ematen dituela, baina kontuan hartzen badugu inguru honetan edo herri honetan normalean urtean zehar izaten dugun haizearen norabidea, hau da, iparra edo ipar-mendebaldekoa, datu horiek ez didateke fidagarriak izango jakiteko gure herrian daukagun airearen kalitatea ona edo txarra den esateko. Ez naiz hortan sartuko, debatea luze izan daitekelako, baina hori hor usten dut. Esan beharra dago ere, lege berriek eskatzen dutela mugikortasun jasangarriago batean oinarritutako politikak eta planak. Baina guk, nahiz eta orain entzun bezala gauzak egiten ari direla, ez dugu ikusten gure herrian bertan horrelakorik. Denbora aurrera doa eta arazoa larriagoa bilakatu daiteke, eta bilakatzen ari da, eta ez dagoela denbora galtzerik, eta batzuek esaten duten bezala ez dago B planetarik, beraz, ari nibiru behar gara. Gero mozioa proposatzen duenera bueltatuz, esan beharra dago guzti zagoz gaudela. Apurka ikusten ari gara beste mugikortasun zerbitzuetan, adibidez, hala nola autobusetan, elektrifikaziorako prozesua egiten ari direla. Ibilgailuak aldatzeko kostua baina oso altua da gaur egun. Eta hori dela eta erabilpen pribatu hori dagokienez, diru laguntzak ematen hasi dira kotxe elektrikoak erosteko. Uste dugu, aipatu diren diru laguntzak adibidez taxi zerbitzua emateko ez direla nahikoak eta uste dugu benetako laguntza behar dutela udal zerbitzua aurrera eramateko. Baina hemen behar den gauza bakarra eta beti esaten eta aipatzen dugun bezala udal gobernuaren borondatea da besterik ez. Mila esker. Eskerrik asko. González Lequerica jauna, Zorrilla Lequerica jauna, barkatu. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko, alkate Andrea. Presenta una moción para renovar la flota de taxis del municipio. Elkarrekin Podemosek taxi flota elektrifikatzeko mozioa aurkeztu du. Mozioan esan bezala, taxi gehienak diesela erabiltzen dute oraindik eta guztiz ados gaude neurriak hartzearekin. Horrela, ibilgailuak isurpen gutxikoak izango dira gutxienez. Jakin badakigu garestiak direla, baina hainbat sektorek eskatu bezala, barne hartuta nola ez,
herritarrak horrelako ibilgailuen gidari izan daitezkelako, neurri bat liteke ibilgailu hauen prezioa murrizteko, esate baterako beza murriztuta, gaur egun 21% beza dutelako. Dena den, Elkarrekin Podemosen mozioak asmo ona duen eta auza positiboa dituela jakin arren, uste dugu zerbait falta zaiola. Izan ere, diru laguntzak ez lirateke ibilgailu elektrikoentzat bakarrik izan beharko. CO2 isurpen basuak dituzten beste ibilgailu batzuetarako ere bai. GLP erabiltzen dutenak, gas naturala erabiltzen dutenak, edo hibridoak esate baterako. Hibridoen kasuan, gu ere taxistekin hitz egiten aritu gara eta esan digute, haientzat askoz operatiboagoa izango litzatekela ibilgailu hibrido bat elektriko bat baino. Prezio alde handia dago bai, baina taxiaren sektoreak berak ez du ibilgailu elektrikoaren alde egiten, eta hau ez da zer berria, baina kontuan izan azken finean, taxista batek ez badu bidairen bat planifikatuta, ez daki zenbat kilometro egingo dituen egunean, eta batzuetan energia aldetik justu ibil daiteke. Horregatik uste dugu hobeto egongo litzatekeela ibilgailu mota gehiagorentzako diru laguntzak ere barne hartzea, ez bakarrik ibilgailu elektrikoentzat. Bigarren puntuari dagokionez, zentzuduna iruditzen zaigu elektrolinerak jartzea, karga puntua jartzea taxiaren geraleku guztietan, hori proposatu genuen duela 2 urte mozio baten bidez. Uste dugu udalak elektrolinera jarri behar dituela, eta ez bakarrik taxien sektorerako ibilgailu guztientzako. Jarri dituzte batzuk, bai, baina batez ere kirol portuan eta Manuel Gainzako parkinean. Baina elektrolinerak parkin barruan daude. Gure ustez, elektrolinera jarri beharko lirateke bai, baina udalerriko oso guztietan. Horren bestez, abstenitu egingo gara mozio honetan. Eskerrik asko. Eta Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, talde politiko gisa mozioan planteatzen diren ingurumen helburuarekin baten gatoz. Como decía, estamos de acuerdo con los objetivos medioambientales, especialmente de la moción. Por otra parte, bestalde, behar izana da bai, udalerri honetan konprometituta gaudelako iraunkortasunarekin, baina gauza da helburu batzuk bete behar ditugula, logikoki hemen diru laguntzak aipatu dira, ez ditut orain errepikatuko, baina egia da bai, nire kargua agertu delak foroietako batean egindako bileran, nik esan nien bai, aztertuko zela aukera, esan nien badaudela beste diru laguntzak, abenduaren 31an Lanbidek ere taxistentzako diru laguntzak aurkeztu zituen, eta gainera taksilariei posta elektroniko bidez bidali zitzaien, jakinarazteko alderdi teknikoarekin laguntzen ari gara, beraz badago hor laguntza oroar, aukerak aztertzen ari gara, da ikusiko dugu. Hala ere, taxifloten trantsiziorako diru laguntzen arloaz kanpo, guk legezko ibilbide logiko bat daukagu, kontutan izan taxilerentzako diru laguntzak daudela, zerga murrizketak eta bar, baina diru laguntza hoiek eraginkorrak izan beharko lirateke taksilarientzat eta gainerakoentzat bai, baina horretarako karga elektrikorako puntuen kudeaketa sare bat izan beharko genuen ibilgailu mota guztietarako, ezta? Ibilgailu elektrikoaren erabilera sustatzeko oroar. Horretarako klimaldaketaren aurkako legea oinarri hartu bai, mozioan esan bezala, baina autonomia erkidego mailako legeria berria ere hartu beharko genueke kontutan. Energia iraunkortasunari buruzkoa. Legeria honetan, garraioaren azpiegitura, energia iraunkortasuna eta bestelako alderdiak aipatzen dira, eta Gonzalok uste dut esan duela, tresnak bilatu beharko ditugula bidea errazteko,
a incluir también esas determinaciones para prever estaciones de recarga de uso público. Eta, erabilera publikorako karga puntuak hirigunean jartzeko aukera ere aztertu behar dugu, eta baita hornidura energetikoa bermatzeko ere bai erabiltzaile guztiei. Lanean ari gara, domeinu publikoaz ari gara. APOaren berrikuspenari dagokionez, ikusi ahal izan duzuenez, beharrezko aldaketak egin eta egiten ari gara, eta onesten denean, baldintzak adosten denean, lagungarri izango zaigu, guk nahi dugun mugikortasun iraunkorraren eredu abian jartzeko. Getxon. Gainera, badaukagu iraunkortasun plan bat, 2030 bitartean egikaritu beharrekoa. Beraz, ez dugu aldeko bozka emango, baina ados gaude planteatutakoarekin eta horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bueno, procedo. Bueno, antes que nada... Ezer baino lehen, eskerrik asko EH Bilduri, mozioa babesteagatik, osorik babestu duzu. Eskerrik asko baita ere gainerako alderdiei modu berean babestu ez badute ere, abstenitu direlako. Izan ere guk mozio honekin zer lortu nahi genuen? Taksilariek aurkeztutako proposamen bat limboan zegoena onakarri. Guk jada presaskoa zela uste genuen, aipatu diren lege guztien arabera, aldaketa batzuk egoten ari direlako, eta urte honetan, zigurrenik datorren urtean ere bai, mugikortasun iraunkorra sarritan izango dugulako izpide, eta baita trantsizio energetikoare bai. Orain erantzune egingo dut alderdi bakoitzak esandakoari. Bat gatoz gauza batzuekin, EH Bildu esate baterako bai, hobeto kokatuta egon behar dira aire neurgailuak eta ez bakarrik datu onak izateko. Baizik eta onetsitako politiken eragina ebaluatu ahal izateko esate baterako abiadura mugarena bide publikoetan. Airearen neurgailu hobeak baditugu, ikusiko dugu nola funtzionatzu duten neurri horiek. Zarata neurgailuen kasuan gertatuko litzaken bezalaze, eta horiek ere behar dira bide batez. Borondate falta aipatu da, bai, borondate kontua da. Askotan esan da, azkarrago ibili behar garela, gauza asko egin behar direla, eta bai, baina guk mozioan zera diogu. 5 urteko epea, eta 7 urte izan daitezke, baina 5 urteko epean zehaztu beharko dugu nola lagundu behar dugun zentzu honetan, kargapuntuak nola jarditzakegu, eta oro har nola kompatibilizatu dezakegun guk udalderritik egindakoa beste administrazio batzuek egindakoarekin. Alderdi popularraren hitzei dagokienez, benetan abstentzioarekin harritu naiz. Kotxe hibridoaren inguruko zerbait esan izan bazenute, emendakin baten bitartez edo onartuko genukeen, baina dena dela, eskerrik asko, ikusi dugu interesatzen zaizuen ideia dela, baina zuek gure mozioa babestea espero gunuen. Dena den eskerrik asko abstenitzagatik. PSE eta EAJaren kasuan ulertzen dugu kontua bere zailagoa dela, baina badakigu baita ere planetan jada hau jasota dagoela, hori positiboa da. Taksilarietatik hasi, zein beste ibilgailu batzuetatik hasi. Nik uste dut bat etorriko garela horrelako lanketetan sakondu beharra dago bai, baina handi nahiagoak izatea nahi dugu kasu honetan. Aukera baliatu nahi dut baita ere zera komentatzeko. No solamente está pendiente el tema del coche eléctrico. Kotxe elektrikoaren kontua pendiente dago bai, baina taksilarien ordenantzarena ere bai 76koa delako. Begira, APOak errekorra zuela, baina hauek gainditu dute, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez, beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak ez daude, eta abstentzioak Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Eta honekin galde eskaeren atalera pasatuko ginateke. Ez dakit galderarik baduzuen, ez?
Bueno, orduan egingo dugu 10 minututako atsedenaldia, bai ikusten dut publikoaren artean jende dexente dagola, eta nahiko nuke jakin zeinek zenbat pertsonak parte hartuko duten galderak egiten niri. Bai, bat, bi pertsonak, bale, 10 minututxu eta egingo ditugu. Eskerrik asko. Laurden gutxitan hasiko gara.
Bueno, herritarren txandara pasatuko gara, beraz, Jesus, zeure txanda. Que faltan aquí bastantes, ¿no? Digo yo. Sí, pero hemos dicho a -4, ya son -4. Laurden gutxitan esan dugu eta pasa dira. Beraz, hasiko gara. Astera goaz. Bai, orain bai? Vale, Venga. me llamo Jesús Urrutia, Jesus Urrutia naiz, eta portavoz de la Asociación de Vecinos Andramari Gure. Andramari gure lurraren izenean nator. Lehenik eta behin, eskerrik asko Andramariko kidei, babesteagatik, eta urte askotan defendatu dugunaren alde agertzeagatik. Hala, Andramari gure lurrako auzokideen zilegi diren eskubideak defendatzen ditugu. Laburpen batzuk egingo ditut, dokumentu desberdinak laburtuko ditut, konpromiso desberdinak aipatuko ditut, eta artikuluren bat aipatuko dut labur, ahalik eta laburren. 5 minutu dituzu, 5 minututen ez dakit gai izango naizen. Permítame, aunque sea un par de minutos más. Beste 2 minutu eman, mesedez, pare bat minutu gehiago behar izango ditut. Sí, pero tienes más 5 minutos. 5 minutu dituzu, 5 minutu dituzu. Lehenik eta behin konpromiso bat erakutsi zuen aurreko alkateak idatziz, dokumentu batean jaso zuen konpromisoa. Bertan aipatu zen garapen harmonikoa egingo zela Andramarin 2 ardatzetan oinarrituta. Lehenengo ardatza hau zen, etxebizitza premiak ezagutzea eta horiek estaltzea, horiek asetzea, eta bigarrena zen errespetatzea oreka, beharrezko oreka interes orokorraren eta partikularren artean Andramariko auzoan. Horiek dira bi oinarriak eta alderdi jeltzaleak bi konpromiso horiek hartzen ditu Andramariren garapenari dagokionez. Hala, Getxoren Andramari auzoa, Getxoko Andramari auzoa, bere jatorria eta bere etorkizuna da aldi berean. Hala, hori da EAJaren aurreko konpromisoa auzokideekin, eta guk konfiantza daukagu balio horretan eta konpromiso horretan. EAJ atzean dago. Dokumentu horren barruan esaten da EAJak baduela konpromisoa Getxon, eta konpromiso hori zentratzen dela Andramarin. Andramari da espazio atsegina bizikidetzarako eta giza garapenerako gure herritarrek hala nahi dutelako. Nik uste dut, esandakoari dagokionez, alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistak, legegintzaldi plana duten aldetik, uste dut ados daudela biak, eta nik uste dut alderdi popularra, edo eskatzen diogu hobeto esan alderdi popularrari alde agertzeko, eta nolabait, espero dugu alde agertzea. Elkarrekin Podemosi dagokionez, uste dut alde agertzea, ere bai, noski. Gero, hau ez da dokumentu hori, baina lotuta dago aurrekoarekin. Hala, EAJ-PNV aurkezten du bere proposamena Andramariren hirigintzak garapenerako, dokumentu hau ofiziala da ere bai, eta aurreko alkateak, EAJaren alkateak aurkeztu zuen. Bigarren paragrafoan hau irakurtzen da. EAJtik ez dugu inoiz esango privilegiatuak direnik gure auzokideak, gure herritarrak, eta horregatik noski eskubidea dute bere interesak defendatzeko. Hori da EAJaren konpromisoa ere bai. Ziur aski, alderdi popularra, ados egongo dela irakurritakoarekin. Ziur aski, ados egongo dira hori eskatzen diot alderdi popularrari eta Elkarrekin Podemosi. Hala, dokumentu hori aurkeztu zen, esan bezala, aurreko alkateak Imanol Landak aurkeztu zuen, eta 6. puntuan esaten du EAJ garapen hori bultzatuko duela. Oreka bilatuz, interes orokorraren, hau da, etxebizitza premien eta auzokideen interes partikularren artean. Hau da, etxebizitzen jabeek bere interesak dituzte, eta dokumentuan esaten da, bi interesak bat etor daitezkeela. Esaten da, bateragarriak direla interesak, eta badaudela formulak teknikoak, hori ahalbidetzen dutenak argi eta garbi gainera berriro ere. Hau esaten dut, zinegotzien aldetik, bigarren alderdi politikoa da, eta bozeramaileari esan behar diot, Eduardo Andraderi,
ados egon daitezkela, ziur nago ados egon daitezkela, oso interesgarria da eta onuragarria izango da argi eta garbi Andramariko auzokidentzat eta Getxostar guztientzat. Ahora voy a referirme a otro documento. Orain beste dokumentu bat aipatuko dut. Akordio bat ezarri zen Andramari Gure Lurra elkartearekin. Hala, 2010ean onartu aurretik alkateak esan zuen maiz esaten zuela. Maiz esaten dugu. Hala, hizketak ideak interesa duenean akordioetara heltzeko akordioak gertatzen dira. Hori gertatu da auzokideen Andramari Gure Lurra elkartearekin. Hori izan da kasua. Kasu honekin esaten zuen beraz, negoziatuta dago eta itzita dago elkarteak eskatuta. Horrekin, gure helburua da baterako lasaitasun mezua helaraztea auzokidei, herritarrei. Egoierrei lasaitasun mezua helarazi nahi diegu. Eta hori egin nahi dugu APO berrikusteko prozesuan. Hala, 5 minutu eman dizkidazu eta horregatik saiatuko naiz laburbiltzen erakunde mailako adierazpena. Horrek esaten du irizpidetako bat edo irizpide nagusia dela etxebizitzak mantentzea. Hori esaten da. Jarraian, esaten da hirigintza ordenamenduak etxebizitzei dagokienez hori sartzen duela. Hau da, egungo etxebizitzak integratu egingo dira, etorkizuneko edo hurbileko hirigintza antolamendu berri horretan. Gero, oso argi esaten du erakunde adierazpenak, Andramarin aurre ikusten denean taldekatzea bizpahiru etxebizitza, aukera emango zaiela Santa Maria Urbanokoekin berdintzeko. Hala, bizpahiru etxebizitza talde dira eta batzuk ertzean daude eta horiek sartuko dira nukleoetan. Hori aurre ikusten da. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake zerbait argi ustea. Argi utzi nahiko nuke desberdindu behar direla oso argi eta garbi legeek esaten dutena. Landa gunei dagokienez. Andramarikoa ez da landagune bat. Santa Maria Urbanoko guneak dira. 2001ean legegintzaldi bat edo hirigintza betekizunak bete zituzten, sailkatzeko hirigune bezala. Soladuraz egindako sarrera dauka, uren kudeaketa dago, linea elektrikoak daude, eta hori hobetu da gaur egun, egoera hobean dago egun. Beraz, landaguneak desberdinak dira eta oso ondo definitzen dira, nik uste dut, ez dakit, 29. edo 30. legean, lurzoruaren legean, artikulu horretan, esaten da, baserriak egon behar direla, 6 eta 26 bitartean, eta gune baten inguruan egon behar dira, eta horrek izaera ematen die baserri horiei. Eta nik uste dut, horrek ez daukala zerikusirik Santa Maria Urbanoko nukleoekin. Nukleo horiek desberdinak dira, eta guk eskatzen dugu horiek mantentzeko betekizunak betetzen dituztelako, eta bizpahiru talde daudelako, eta gustatuko litzaiguke berdin ustea sailkatuta, eta ertzeko etxea gehitzea. Hori gustatuko litzaiguke Getxoberrin, adibidez, ez barkatu. Akordio politiko bat eman zen, ez sartzeko oinarrizko printzipioak. Oinarrizko printzipioak ezarri behar ziren APO egiteko, eta bertan esku hartu zuten EAJ, PSEek eta Alderdi Popularrak, eta gero beste arrazoi batzuengatik, eta ez ditut hemen aipatuko, Alderdi Popularrak esan bezala gerora erabaki zuen akordiotik kanpo geratzea. Baina hori gora bera uste dut ados egongo dela paragrafo honekin. Mantentzea erakunde konpromisoak. Hori ekartu zirelako Andramariko auzokideekin. Erakunde adierazpena onartu zen osoko bilkuran 2010ko iraileko plenoan. Dokumentu honek konprometitzen ditu sinatzaileak maila handiagoan edo txikiagoan. Vaya, concluyendo, por favor. Urrutia jauna, bukatu beharra du. Getxoberrin gauza bera agertzen da, mantenduko zirela konpromisoak esan zen, eta gero irizpide objektiboen proposamen bat egiten da, aurrerapenaren ostean eta alegazioen ostean, eta berriro ere jasotzen da paragrafo berbera edo antzekoa, eta horrek esaten du bermatu behar dela edo mantendu behar direla konpromisoak, horiek ezarri zirelako erakunde adierazpenean eta Andramariko auzokidekiko konpromiso horiek hartu zirelako, funtzean. Faltan aquí, vamos a ver, la compatibilización. Bateragarri egin behar da mugakideak diren udalekin, eta hori PTP horretan dago zehaztuta. Eta kontuan hartu behar da, noski, PTP horrek hori esaten du. Eta esartzen ditu sektore desberdinak, zentzu horretan. Pare bat minutu? Bukatzera noa? Mesedez, araudi bat daukagu eta bete behar dugu. Hala, zinegotziok betetzen dugu araudi hori, esku hartzen dutenean, hitz egiten dutenean,
betetzen dute eta gure Roma arautegiak muga bat ezartzen du denborari dagokionez, denbora muga bat dago. Bai, ulertzen dut, alkate Andrea, baina 5 orduz egoten gara eta momentu hau oso garrantzitsua da. Vaya concluyendo, por favor. Joan zaitez amaitzen, zein da zure galdera? En todo caso, hay varios artículos que, bueno... Nola nahi ere, zenbait artikulu daude eta ez ditut irakurriko, baina gustatuko litzaidake referentzia bat egitea eta honekin bukatzera noa. Bukatzera noa. Aurreko osoko bilkuran, nire itxaldian, zinegotzi batek, hemen dagoen zinegotzi batek, idatzi zuen tuit bat, eta besteak beste, aipatzen gintuen eta esaten zuen nik esandakoa, hau da, aipatu zuen nik esandakoa. Orduan, esaten zuen sustatzaileak ginela, irigintza interesak genituela, eta gustatuko litzaidake esatea berriro irakurri behar duela, gure erakundea adierazpena. Berak esaten du ez duela zertarako balio, hori da bere iritzia, eta agian heldu beharko litzateke hasierako ondorio batera. Eta zein da, gure elkarteak asmoa dauka zaintzeko auzokideen interesak, guztien interesak, bigarrenik. Beste ondorio bat atera nahi dut, zinegotzia jakin beharko luke hautetzia dela eta sorbiola bere kargua herritarrei. Bere zerbitzua oinarritzen da herritar guztientzako zerbitzuan. Bozkatu edo ez, eta egin behar duen azkenengo gauza da injuriak zabaltzea guri buruz. Eta are gutxiago zuzenean plenotik eta hirugarrenik eta bukatzeko. Eta ez ondorio gisa kasu honetan, eskaera bezala, alkateari zuzendu nahi diot eskaera, baldin eta berak aukera badauka zinegotziarekin hitz egiteko. Uste dugu egoera hau ez dela errepikatu behar etorkizunean. Hala, erregu hori egiten diogu alkateari hitz egin dezan, zinegotzi horrekin desatsegina den egoera hau ez errepikatzeko. Nik uste dut, errespetua sor diegula zinegotziei eta haiek ere errespetua sor digutela guri. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Aipatu nau eta bai, nik errespetatzen dut Andramari gure lurrako elkartekoek zilegi diren helburuak edukitzea eta espero dut errespetatzea haiek ere Euskal Herria Bildu ez dagoela ados. Hori errespetatu behar da eta hori gertatu behar da. Errespetua esaten dudanean esan behar dut, askotan egon garela isilik plenon, eta baina esan beharra daukat, azkenengo bilera izango genuela Andramari gure lurrarekin, eta zenbait esaldi esan zizkigutela. Askotan esan zenidan, etxaiak ikusi behar ditugula kalean, irainak esan zenituzten, eta horrela bukatu zen bilera. Zu ere egon zinen bertan, eta galdetu genuen benetan babesten zenuten jarrera hori eta zua justifikatu zenuten. Hori da esan beharreko guzti Andramari gure lurraren inguruan. Andramari gure lurrak nirekin edo EH Bildurekin hitz egin nahi badu, besterik gabe esan beharra dauka sentitzen dutela, gertatu zena ez du hemen esan behar, baina esan beharra dauka guk berriro ere ekiteko lan horri. Nik egiten dut nire zinegotzi lana, nahi dudan bezala eta niretzat modurik onenean. Interes generalak eta orokorrak diren arren, ezin naiz egon ados, herritar guztiekin gustatuko litzaidake, baina ezinezkoa da. Saiatzen naiz egiten eta lortzen, eta ziurazki ez gara ados egongo gauza askorekin, baina horren inguruan doa hau. Vamos a un momento. ¿Tiene 2 minutos para la réplica? 2 minutu dituzu erantzuteko eta bukatu da, listo. Ez gehiago. Ez duzu denbora gehiagorik esku hartzeko. Esan berri duzuna, bilera horretan gertatutakoa aipatu duzu eta egiaren parte txikia esan duzu. Sarrera egin zen 10 minutuz eta esan nuen ados geundela. Gauza gutxitan geundela ados esan nuen, eta bai, erakunde adierazpen bat zegoela esan nuen, eta zure heziketa eta errespetua hauze izan zen. Erakunde adierazpenak ez du ezertarako balio, hori esan zenuen zuk. Forma horiek ez dira erabili behar, hori da nire iritzia. Barkamena eskatzen dugu baina interpretazio kabinara ezaigu soinua behar bezala heltzen. Barkamena eskatzen dugu interpretazio kabinatik, baina mikrofonotik aldentzen bada islaria, ezin dugu interpretatu. Ofendida, con mucha razón, la persona ofendida que salió no era yo y no tiene ninguna culpa, creo que hizo bastante bien lo que hizo, porque a veces la gente pierde los papeles cuando encuentra un interlocutor, un concejal. Mira, nosotros hemos estado en desacuerdo con el Carrequín Podemos, que pide construcción cero, pero son dialogantes, hablamos, intercambiamos opinión. Tú tienes una actitud
y permíteme decirte, muy soberbia, muy prepotente, no hay más que ver la botella que tienes ahí, que dice llámame jefe, ¿sabes? O sea que con eso es bastante. Son chistes, son chistes que te definen bastante claramente. Vale, gracias, señor alcalde. Bueno. Momentu bat. Vamos a calmarnos. Lasaituko gara, mesedez, bai? Termino, no creo. Un momento. Termino, Tienes, un momento. Momentu bat, mesedez. 2 minutu dituzu erantzuteko eta kitxo, ez dago besterik, Ibon. Besterik gabe zehaztu nahi dut, opari bat dela eta harro nago opariaz. Eta horrez gain, ez du merezi erantzunik. Besterik gabe, berak erantzun dio bere buruari, aitortuz gertatu zena, horrela gertatu zela. Agortu ditugunez txanda guztiak eta esku hartzeko denbora guztiak, izteko 2 minutu ditut erantzuteko, eta gustatuko litzaidake zerbait esatea. Gobernu talde honetatik beti egon dira irekita gure ateak, eta horrela jarraituko dute elkarrizketarako prest gaude. Iritzi desberdinak errespetatu behar dira, eta horretarako prest gaude. Hala, apoa, tresna bat da herritar guztientzat, adinekoentzat, gazteentzat. Tresna bat da guztientzat eta guztion premioi erantzuteko, batez ere etxebizitzaren arazoari erantzuteko, eta batez ere tresna bat da proiektu berriei ekiteko, enpresa proiektuei ekiteko kasu honetan, eta guk uste dugu apoak arazoaren parte handi bat konponduko duela. Beti ere kontuan hartuz eta errespetatuz ingurumena, noski. Hala, gobernu taldetik jasangarritasun integratua defendatzen dugu, eta horren helburua da oreka aurkitzea ekonomiaren, gizartearen, ingurumenaren eta hirigintzaren artean ere bai. Eta hori esan dugu behin eta berriro urte askotan. Hala, adierazpen hori egin zenetik hori esan dugu behin eta berriro, eta bai, bertan jasotzen ditugu adierazpen horretan zeintzuk diren aurretia sartutako konpromisoak. Hortaz, giza garapen jasangarria defendatzen dugu, eta gure helburua da mantentzea udalerri jasangarria, mantentzea eta garatzea, eta orekatua izatea nahiko genuke. Hori esan da. Voy a pasar a la segunda pregunta. Bigarren galderara pasako naiz orain. Kaixo. Bai, egunon. Zure izena nola da? Maider Barañano. Maider? Bai. Barañano, bale. Bai. Bale. Eta zeinen ordezkari bezala zatoz edo? Bai, nator Algortako gazte mugimenduaren izanean. Bale. Bueno, egunon, eta hasi baino lehen gure burua aurkeztu nahi dizuegu, gu Algortan antolatzen hasi garen gazte talde bat gara eta egun bizi dugun egoera azaltzera gatoz. Azken 2 urte hauek dena okertu duten arren, bizi dugun egoera pandemia baino lehenagokoa dela azpimarratu nahi dugu. Getxoko gazteok ez daukagun bizi proiektu duin bat aurrera eramateko aukerarik. Batetik, ezinezkoa zaigu emantzipatzea. Getxoko etxe bizitzek duten prezioa ordainezina da. Gainera, momentu honetan, udal hau ez da gazteontzako dirulaguntzarik eskaintzen ari. Bizi proiekturik gabe bizitzera kondenatu gaituzue. Gure egoera ekonomikoari lotuta, guztiz ezinezko zaigu lan prekarioetatik ihes egitea. Soldata eskasak, lanordu ekstrak, kontraturik ez, udal honek kontuan hartzen du hori. Zer esanik ez, gazteon aisialdirako eta gure jardunak burutzeko dugun espazio eta eskaintza faltari buruz. Herrian daukagun aisialdi eredu bakarra kontsumitzera bideratuta dago. Ze aisialdi eredutan nahi gaituzue eta ze espazioetan garatu behar ditugu gure jarduerak. Esan bezala, guzti horiek ez dira arazo berriak, baina azpimarragarria da pandemia honek, zehatzago, pandemia honen kudeaketa negargarriak okertu duela guztia. Azken 2 urteotan gazteok kriminalizatu gaituzue. Gazteoi jarri diguzue osasun egoerak okerrera egitearen ardura. Gazteoi bidali diguzue polizia atzetik eta gazteok bete gaituzue izunez. Eta ez pentsa guzti hori doan ateratzen zaigunik. Izan ere, aipatutako problematikek eta normala den bezala, gazteon osasun mentalean duen eragina geroz eta handiagoa da. Horren adierazle, gazteen artean gaixotasun mentalen inzidentziaren goraka da. Egoera zein den ikusita eta udal honek guzti horrekiko duen borondate eta ardura faltaren aurrean, ematen du gure alternatiba propioak eraiki baino ez daukagula. Benetan uste duzue bizitza duin bat bizi dezakegula Getxon?
Gauzak horrela, ona gure galdera. Guzti honen aurrean, eta 1000 aldiz salatu dugun bezala, jakinik badakizuela Getxoko gazteon egoera horrelakoa dela, beste aldera begiratzen jarraituko duzue, edo ze neurri konkretu hartuko dituzue egoera honi buelta emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maider. Lehenik eta behin hona atortzeagatik eta aurkezteagatik zuen zalantzak, zuen dudak, eta egia da egoera gogorrean edo egoera zailean zaudetela. Neurri konkretuak badira, baina bati bat hasi zera diru laguntzeri buruz hitz egiten, eta esan beharra dago urtero 450.000 euroko diru laguntzak ateratzen direla, orain bertan ateratzear daudezela, lehengoan pasatu ziren kontrataziotik, eta guaintxe bertan aterako dirala, eta gainera aurten aterako dira 2 aldiz, ze pandemia dela eta ezin izan genituen urtean atera behar zirenak, bere normaltasunean aurrera eruan, orduan 2 aldiz aterako dira. Hori zentzu batean. Espazioi buruz ere hitz egin duzu. Pixkanaka, egia da, hainbat espazio aurrera ateratzen ari garela, ez? Bai kultura eta bai kirola praktikatzeko gure herrian. Aisialdia, kirola eta kulturaren eskutik ere egin dezakegu. Eta adibidez, zentzu horretan, badaukagu ezinkin fadura bezalako proiektu ikaragarri bat, partaidetza handia sustatu duen proiektuak, bertan fadurako parke deportiboa lantzen eta sortzen ari gara, biztanleriaren partaidetzarekin, eta nik uste dut hor gazteak ere zeregin, zeresan eta aisialdia sutatzeko espazio ederra duzuela. Eta baita kulturaren aldetik ere, lehengo legealdian Romo Kulturetxea martxan jarri zen, legealdi honetan musika berri espazioa ere martxan jarri da, pixkanaka gauzak eraldatzen doaz, portu deportiboan ere egin ditugu hainbat jardunaldi, eta laster ikusiko duzue ere bai Urgul kalean, BBKak daukan egoitzan, hor ere eraldaketa bat, bai nagusiak eta bai gazteak erabiltzeko espazioak. Orduan, ekonomiari eta aisialdiari sustatuta, adibidez, azkeneko 2 espazio horiek, bai Urgulekoak eta baita kirol portukoak, zertarako dira, gaztelaniaz esaten den bezala, enprendizajea edo, enpresak sortzeko espazioak dira, ez? Zer dira enpresak, azkenean, erabateko nolabaiteko izena ematen diogu, baina zerrari gera egiten, jende gazteak, beraien proiektuak aurrera ateratzeko aukerak eukitzea. Horretaz gain, hainbat jarduera ere egin daitezke, eta gauza konkretu ere egin daitezke. Siguru nago beste hainbat baditugula, baina momentu honetan ez dauzkat horrela buruan zerrendatzeko. Hala eta guztiz ere, bai gustatuko litzaidakela zuekin bilera bat izatea, eta horrela, lasai bilera batean, zuen estuasunak, zuen zailtasunak guri esatea, eta ea denon artean alditugun konponbide desberdinak aurkitu. Ados? Ez palin badukazu replikarik edo, honekin amaitutzat emango genuke, ez? Honekin orduan beraz amaitutzat emango genuke osoko bilkura, eta eskerrik asko, etortzeagatik.